dira, pixkatxo bat, ez dakit, ez esatearen asko egotzen ari direla, adibidez arrautzak, bai. Garestitzen gehiagik, ez dakit, horinik egunero gozaltzen ditu dela. Esango nuke, txartan ez dut gogoratzen, zenbaten dauden, baina dagoeneko 3 eurotik gertu dozen erdia badabilela. Dozen erdia, Gehiagi. Beti ere, baserriko arraultzen inguruan ari baldin bagara. Hemen gau golitzateke baitere, betiko ez da bai da, zuek zer nola ditzaitu zuen, arrautzak edo arraultzak? Arrautzak. Arrautzak, bakit gaitz esana dagoela, baina nik beti arraultza. Arraultza. Bai. Nik hori gezkite bedarrera arrautzak entzuteak, Txikian nintzenean, goratzut jangelan, hasieran, zera, legatza, errebozatua jartzen zuen hasieran, eta gero, pentsatzen dut, hor, nonbait eskoa sartuko zuen euskaltzen diak edo, eta urte askoz, arraultze estatua izan zen. Arraultze estatua? Bai. Legatz arraultze estatua. Eta aurrekoan gaitu nion gilo bai, eta esan zen, haurin dela, arraultze estatua. Nik arraul L horrekin lotzen dut ezaki zergaitik olentzeroren kantuarekin. Ziur asko bere, holan aipatzea dako. Bai, begira. Bai, esango nuke horrela dela, kontua, izango dugulako, Gabonen inguruan luze hitz egiteko denbora, oraindik ez mesedez. Bai, orain guazen arrautzez, baita ere oiaskoez eta oio eta oiarrez hitz egitera, ze kontua da, hegazti gripea zabaltzen ari dela. Normalean, alako albisteak entzut ditugu tarteka, oso gertu izaten ditugu Ipar Euskal Herriko etxaldetan, gainera badakigu, Frantziar esatuko legedia muturreko ez, urrengoa dela, zure etxaldean ez, baina gertu, nahikoa da, egotea agerraldi txiki bat, deskontrolatzen baldin bada, zuk dituzun antzar guztia kakatu behar izateko. Kontua da orain, mesetatik edo peninsulatik zabaltzen ari dela, Nafarroan bereziki neurriak hartu behar izan dituzte, Araban ere horretan badabiltz, eta kontua da, konfinatu behar izan dituztela, konfinatzeak gainera baditu ondorioak arrautzekiko edo arrautzako purekiko beto esan da, ze, tira, oioek antzadenez estresa dukatenean, eta oiko bizimodua aurrera ezin dutenean eraman, arrautz txikiagoak eta gutxiago emate dituzte. Arrautzen prezioaren gorakada ez da berria, esango nuke ja pandemiatik jasaten ari garela, Estatu Batuetan hor egon zan halako eskasia bat, uste dut baitere hegazti gripea tarteko eta garraioa gerituta zegoelako, ordutikan igoz joan dira etengabe, Europatik asko eramaten hasi zielako baita Estatu Batuetan ere, baina azken aldian gertatzen ari dara ikaragarria. Nik uste dut, ez dakit arrautz oso zalean izan, horrela esatea pixka tarrara da baita ere, baina esango nuke neurrian jate ditugula etxean. Aste batean dozen erdi eta dozena bitarte. Momentuz ez dugu utzi erosteari, ze bakit hola jende asko jaten jendea, nolet mugatzen hasi dena, baina garetu nahi zuet, ea zuek arrautz asko jaten duzuen, zuk lander esan diguzu gutxienez egunero gosaltzeko jaten dituzula, eta batez ere zuentzako asko suposatuko luken arrautz kopurua murriztea. Nire kasuan, adibidez, kontrolatzen hasi nahi zela pixkatxo bat, baina duela urtetatik ja egunero arrautza gosaltze detela, hori pixkatekin, orduan, niretzako mugatzea izango zen, ez dakit, nire eguneko menu hori, eguna asteko modu hori ere, guztiz aldatzea, ez dakit, ez planteatzen da, espero dut egoerak ez gora egitea, baina, dirudienez, dena garestitzen dihoa pixkanaka, orduan, esfortzu bat egin marko dut. Edo menu aldatu, ala gehi ordaindu ez da besterik. Nik esango nuke niri ez du dela arrautza gehiagirik jaten. Agian afaltzeko egiten dudala tortilla frantzesa bat, edo baina bestela ez da egunero jaten dudan zerbait. Gazta kenduko balirate txarrago pasatuko nuke arrautzak baino. Gaztan inguruan ere ikusi barko dugu, hor ere dermatosi nodularra daukagu behietan, uste bete ardietara pasa itekena, gain urdina, ez dakit, pixkat, egoera distopiko, eta munduan gainbeste gauzak gertatzen dian, ez diogu jaramonik ematen, baina, arrautzetara bueltatu dute eta gomendio bat egin ez, niretzako munduko plater simple eta honenetariko bada, arroz txuria, pare bat arrautza frigituekin, eta arrautza frigituak ez oso eginda, baina... Eta tomatearekin edo tomate gabe? Eske tomatearekin jaten baldin baut, arroza kubatarrerara
deritzot. Bai. Eta, nola, bueno, aurretikan pare bat egin nuen ere, baina udan Kuban egon nintzenez, hasi naiz arroza kubatarera etxean egiten, baina benetan egin behar den bezala platanoa gehituz. Eta ez dakizue zeinen ona dagoen. Platanoa frigitzekoa, ez erosi kanaletako platanoa, orduan, bueno, pikuta bialiko dana, baina platano berde horietako bat, moztuta eta frigituta edo labean pasauta momentua, ikaragarria, benetan. Baina ez duzu probat. Netzako tomateak galtze egiten dio bai arrautzekin denean arrozari ez dakit. Bai. Ideia netzakoa gorringo azkenean ondo nahastu eta denak hartzen du tomatearen puntu hori ez, arrautzak hartzen du. Hori da grazia azkenean. Nik uste horiek esaten duena, tomatea bota eta gero ja zapore hori galtzen diozu ez puntu hori gorringoarena. Eske hori da nire arazoa. Gorringoa... Nola da honek ordu txikitanekoak egiten zuen bezala. Lasai zaloa. Letxu, bane gorringoarekin gertatzen zen. Lasai zaloa, jende arrora beti egon bardula. Orduan, ez broma. Eta baita, bueno, arroza kubatarrera aipatzen duan bezala, epanezak ere tortilla. Zuei tortilla arrautz askorekin edo gutxirekin gustatzen zaizua? Askorekin beti. Beti ez da? Bueno, karo, gorringoaz baduzu gustuko zaloa zuri lehor... Ez esan tortilla zuzuna gustuko. Ez, bai, evidentemente, bai. Lehorra ez, jugosito. Baina gordinak egon gabe. Bai. Pistina bat izan gabe, geriluko bat bilakatu gabe. Ere horra, neuren guzen zait, eta barrutikan nolabait txikituta, baina, karo, orain ikusirik nola prezioak ari diren igotzen, galetu balko honuke zer ingo dute gure ostolariak, ez dakit, baita prezioetan fijatuko ziren, gore egin dute azkeneko 2 urteetan, bueno, danak bezala, baina tortilla pintxoen prezioak, ez duen inguruan, baina gure ostolarien alde zerbait esatearren, nik aipatuko nuke, ez dela prezioen gorakada bezain handiezan, pintxotan nik ikusi dudana, tokiren baten 10 zentimo, 15 zentimo, baina kontuta hartuta arrautzaren prezioa ia bikoiztu dela. Egia da, zerbezak gehiago egin du gorutz. Bai, eta gainera garaian, garagardoak gora egin zuen, energiaren kostuagatik, energiak bere egin zuen, eta garagardoak ez. Garagardoak hortxe jarraitzen du, bueno, normalena izaten da prezioak igotzen diren ja hortxe gelditzea. Baina garagardoa mantendu gara nik uste bere prezioan, ez estela protesta gongo zidan, arrautzekin baino gehiago nik uste. Ez dakit orindikan horrela den, baina Alemanian garaian badakizue oinarrizko elikagai bezala sartuta zegoela garagardoa, eta uste bere esatu ez zala edari alkoholduna soilik, baizik eta nolabait elikagaia badiz bezala, eta horri dela eta Alemanian oso merkea. Alderatuta gainontzeko prezioekin garagardoa nahiko merkea da. Uste dut hor eskuar sartu nahi zutela baitere, alkoholismoaren kontra egiteko, eta bar. Baina, bai, bat nator zurekin, Lander, legez, mugatu beharko ditzateke garagardoaren prezioa, ardoarena eta beste batzuna, eta arrautzena baita ere, honekin ja amaitzeko, bueno, galetu nahi dizuet, zein izan daiteken soluzioa, ez dakit, 3 aukera botako ditut, eta zuek esan zein iruditzen dizuenena. Bata, bueno, dagoeneko kontsumitzaileen elkarteak aldarrikatzen ari direna, beza kentzea, behinean, bez hori kentzea. Beste bat izan daiteke, estatuak berak prezioa mugatzea. Eta beste bat, epe luzeagokoari begira izan daiteke, daukagun ereduaz hausnarketa egitea. Arrautzena, aragiaren orokorran eta animaliekin, bueno, dagoeneko oso industrializatuta dagoelako elikagai industria, baina arrautzekin ez dira bat ere desoikoak oraindik ere, 12.000 oio elkartzen diren etxalde handiak eta horrelakoak, baita ere gure inguruan, bagian hortikan hasi beharko genuke, baina horrek nolabait ere ekarriko luke edo prezioetan gora egitea, baina produktuari ordintzea edo gure kontsumoa jaistea. Nik ez daukat erantzun zehatzik, baina niretzako hor agian desberdindu beharko litzateke, ez? Oilategi handi eta makroetxalde horietan ekoizten diren arrautzak eta bertokoak direnak, edo behintzat modu ekologikoago baten, edo zainduago baten ekoizten direnak kontua da, eta esango nuke ez dakiten hitz bat ere aditu eta ari naiz apur bat agian triplea botatzen, baina garaio testu inguruan batu dira alde batetik hegazti gripearen kontu guzti hau, eta gero beste alde batetik ere sasoi honetan oioek arrautza gutxiago jartzen dituztela berez. Eta agian aurreko urteetan ez dugu hainbeste nabaritu aldaketa hori edo prezio igoera hori, agian ez delako hain handia izan edo beste grikape ez dugulako nabaritu, baina esango nuke biak batu direla horretan. Ez dizut erantzun, ez daukadalako erantzunik.
Baina, erantzun diazu, enezo hartu erantzunik ere ez diazunik eman. Oso ondo jantzi duzu. Ez dakit Landerzuk zer pentsatzen duzu? Ni pentsatzen dut ideala hori izango zela, ez gaur egun daukagun eredu hori moldatzea eta baina noski ideala esaten duten bezala hori normalena ez da gertatzen. Niretzako aukera hona izan daiteke bezak entzearen hori, ez? Azkenean oinarrizko elikagai bat izan da, produktu bat izan da, zentzuzkoa da, ez? Pertsona normalek ere asko jaten dugu lagunero, azkenean bezak egon lukena mugatu prezio hori eta kontsumoa mantentzeko aukera emango liguke, ez? Baina hori ere ideala dela lehenengo aukera hori, beraz ez dakit guk gutxi alatu dezakegu ere hemendik. Ere industrialena ere tentuz hartzekoa da, hoi baita ere Sariagalda aurretik egiten ikasi nuen, asko demonizatzen dugulako elikagai industria, eredu asko salatzekoak dira, baina galdera bat botako izuet baita ere osnarketarako. Nola elikatu, gora eta gora egiten ari den populazio bat munduan, milaka milioi, eredu industrialak ez baldin baditugu. Ez dakit, ez duk esan dakoa zalua, bada hainbat faktore dituen, hainbat katabegi dituen afera bat, eta ziur asko ez daka soluzio bakar bat, edo erraza dena, baina hobe dugu nolabait zerbait egiten hastea, egoera kukerrera baino ez duelako egingo. Bai, ez dakit horri idealena izango litzateke bakoitzak lehen geneukagun bizimodu hori edo bintzate ekonomia sistema hori berrezartzea, gaur egun imposiblea da. Horixe bere esan nahi nuen eta nahiko nituzke animatu gure naiz erratiko entzuleak euren etxeetan, euren balkoietan, oioak eta oilarrak azten hastera, zergatik ez. Beitu, nik Kuban txerreka ikusi dituen pisuen barruan. Eta pisuan bizi ziren. Mira. Tarteka ateratzen zituzten, baina bazpare gauean, bakizu beziragunen bat ikusten baldin badu edo, txerria, benga gora. Eta benetan, diotxo. Maskota exotikoa, ez dakit. Gaur maskota, bihar elikagaia. Hori izan da beti egin duguna, beraz, arazorik ez. Orain musika kontuetan sartuko gara, beti ematen diogu Ikerri, denbora gehiago ez dagoenean, ez dakiz zelan egiten dugun, berak ere hitz egiten duelako, Goizeko 7 eta 57, Iker Gurrutxaga, ea zerrekarri dugun. Egunon ekipo, egunon entzule zer moduz, orain txertan, hemen aizako arraltxadu, goti jotzen du. Ego aizea, elurra nahi genuen dontzat, kongeratuko dut den hori. Atzo Salvari esan nion, zalentzetan egon nintzela bere herriko talde bat ekarri du ez, eta gaur ekarri egin du, etxaiak. Bakaren guda diskotik, inkomunikabideak kantua. Zergatik? Azken 3 egunetan, 3 egunetan 2 aldiz ikusi dudalako telebista publikoko albistegia eta sutu egin hauelako, besterik gabe. Iruditzen zailako ez dauden tokien eztabaidak sortzen jarrenean dabiltzela gizartea eta batez ere gobernuan dagoen aurkari politikoari mesede gobernuan daudenen aurkari politikoei kalte egin nahian dabiltzala aurkari zuzenari eta bat esango du. Segun, kantuaren hasieran hemen entzungo duzu Espainiar telebistari egiten duela referentzia, baina ni ez naizari horri erreferentziarik egiten. Besterik gabe, sutan negoelako, kantu betorri zait burura, eta ekarri dut. Azalpen gehiagorik eman gabe. Gaztuetan, horrelako gertatzen dira. Astazkenon, guztioi, eta bidalaz gaur musikarian, neomak taldekoak izango ditugula, gogoraraz. Ondo izan, aio. Pena, aipagai oso interesgarria ekarri duelako Ikerrek, baina ondo iruditzen bazaizue aipagai hau biharko utziko dugu eta orain zuzenean kantu entzungo dugu. Bikain. Oso ondo, egun hona izan. Gero arte. Aio.
Informazioaren aria, naiz irratian, Pegi Lekuona. Egunon, goizeko 8 dira, ongi etorri naiz irratira. Bingen Zupiriak ertzaintzak urriak 12 Gasteizen izan zuen jardun kritikagarri aukatu du. Zaloa Badiola, egunon. Egunon Peia eta egunon entzuleok idatzizko galdera bidez Gorka Ortiz eginea Euskal Herria Bilduko legebiltzarkideak Bingen Zupiriari galdetu dio nolako balorazioa egiten ote duen falangisisten alboan manifestari antifasistei eraso egin zieten ertzainen irudiez. Segurtasun sailburuaren erantzuna izan da, departamentuak ez duela halako irudien berria. Baurriak 12ko Gasteizko istiluetan ahoan foan bala baten bitartez tiroa jaso zuen gaztea ere ikerketapean dagoela jakinarazi du Segurtasun Sailak. Palestinako selekzio Euskal Herrian da, Gernika Palestina herri ekimenak gu ere baik eta gure esku antolatuta harrera egin diote zenbait herritarrek. Egunotan Jaser Hameden elkarrizketak irakurri ditugu edabideetan eta atzo euskaraz egitera animatu zen. Pozarren agertu da. Bai, selekzio guztia oso pozik dago, partidu hau jokatzeaz eta saiatuko garea ahalik eta hoberen egiten eta diru guztia joango da Palestinara eta eskertzen dugu laguntza guztia. Eskerrik asko. Eta Jon Insausti Donostiako alkateak adierazi duenez udalak ez dio uko egingo Rosa Zarra 1985ean ertzaintzaren pilotaka da zildako donostiarraren oroimenez Sirian jarritako plakari ez memoriari. Como apunte, sí decir que fue la Comisión de la Valoración de Víctimas del Parlamento quien la declaró como víctima y nosotros lo que hemos hecho ha sido respetar la decisión de esa comisión y sobre todo respetar y trabajar junto a la familia. Eta martxoaren 3ko sarraskiaren 50. urteurrena dela eta antolaturiko jarduerak aurkeztu ditu Gasteizko udalak. Hitzordu nagusia biktimen familiak oroitzeko ekitaldi bat izango da. Otsailaren 28an larunbatarekin izango da Europa Biltzar jauregian eta publikoari irekita egongo da. Bertan omenduko dituzte Espainiako polizia armatuaren tiroen ondorioz hil ziren 5 langileak. Eta nazioartean berriz liskarrak izan dira Belem hartzen ari den COP30 klimaren goi bilkuran ekintzaile indigenen eta segurtasun zerbitzuko kideen artean estatu egiturez harago aldaketa klimatikoaren aurkako borroka herri indigenen parte hartzea bermatzea eskatzen dute baita hauen bizimodu tradizionalen zaurgarritasunan aintzat hartzea ere politika bertak diseinatzeko garaian. Ekintzaile indigenen gidaritzapean 100 lagun sartu dira goi bilera hartzen ari den eraikinean eta segurtasun zerbitzuekin talka egin dute goi bilera honetan klimaren aldeko benetako neurriak harditzatela aldarrikatzeko. Eta Pakistango Talibanen fakzio kritiko batek ere aldarrikatu du Islamabad Pakistango hiriburuko epaitegi batzuen aurkako atentatu suizida dozena bat hildako izan dira gutxienez eta tentsio geopolitikoa bareagotu du. Honek Pakistanek Indiari egotzi baitio erasoen atzean egotea. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Errepidetan bada nabarmentzeko jazuerarik? Egunero bezala Pegi ohiko autopilaketak ditugu Bilbo inguruan, Leioan, Barakaldon eta Galdakaon. Eguraldiari dagokionez esango dugu hego-haizearen ondorioz temperatura beroak dauzkagula goiz honetan, xehetasun guztiak Iker Ibarluzeak. Ez da aldaketarik espero asteazken honetan eta hego-haizeak izpidea izaten jarraituko du. Goizean zeruari dagokionez berriz goi mailako hodei finak agertuko dira. Zeruari kolore zurixka emango diote, baina bat ere trabarik egin gabe eguzkiari eta eguraldi ederra izango da. Eta arratsaldean ere antzeko joera errepikatuko da, berriz ere goi hodei finak ugariak izango dira. Zeruari kolore zurixka emango diote, baina ez diote benez eguzkiari trabarik egingo, giro ederrak jarraipena izango du eguna amaitu bitarte. Aipatu bezala hego-haizeak protagonismo hartuko du eta oso zakar joko du, boladak oso gogorrak izango dira, bereziki lurraldearen ekialdean, hau da Gipuzkoa eta Araba ekialdean, Nafarroa iparpartean eta iparraldean eta gehien bat Pirinioetan, horre boladak oso gogorrak izango dira eta benetan traba egingo du, haizegunak ez diren lekuetan ere boladak gogorrak izango dira, eta hego-haize honi esker temperatura minimoek eta maksimoek gora egingo dute, bereziki minimoak 12 eta 18 gradu bitartean arrendituko dira, eta bereziki kostaldean goiza oso epela izango da, maksimoek ere nabarmen gora egingo dute, eta Kantauriar isurialdean udasasoiko temperaturak ere izango dira, bertan 22 eta 25 gradu bitartean arrendituko dira, ego isurialdean aldiz 18 eta 22 gradu bitartean temperatura freskoenak ohiko den bezala, Araba eta Nafarroa erdialdean neurtuko dira,
altuenak aldiz kortaldean. Joarra Izpurua teknikan, azaroak 12 da, asteazkena. Informazioaren aria. Bingen Zupiriak ez du, ertzaintzak urriaren 12an Gasteizen izan zuen jardun kritikagarria aitortu. Polizia agenten arreta elkarretaratzearen aurka egin zuten pertsonetan egontzela berretsi du. Josu Erkorekak ertzaintzaren jardun kritikoak ukatzen zituen moduan, Bingen Zupiriak bide berdin jarraitu du urriak 12ko Gasteizko istiluetan. Naiz.eus webgunean jasotako bideoetan ertzaintzak antifasisten aurka egin zuela ikus daiteke, makil edo bateak zeuzkaten falangisten artean igarota. Idatzizko galdera bidez, Gorka Ortizegin Euskal Herria Bilduko legebiltzarkideak Bingen Zupiriari galdetu dio nolako balorazio egiten ote duen falangisten alboan manifestari antifasistei eraso egin zieten ertzainan irudiez. Segurtasun sailburuaren erantzuna izan da departamentuak ez duela halako irudien berri. Ortizegineak zehaztu duenez, irudietan ikusten diren falangistek makilak eta barrak zeuzkaten, horiek ala nolatan ertzaintzak soilik manifestari antifasisten aurka egin zuen galdetu du. Erantzuna izan da, dispositiboan parte hartu zuten agenteek indarra proportzionalki erabili zutela. Sare sozialetan zabaldu zen beste bideo batean ikus daiteke nola falangista pare batek polizia lerrotik ihes egin eta bizilagunei aurre egin zietela Juan de Ayalako aparkalekuaren sarreran. Euskal Herria Bilduko legebiltzarkideak galdetu du ea identifikaziorik egon zen ala zer egin ote zuen ertzaintzak honi erantzuteko. Zupiria sailburuaren erantzuna izan da egitateen errealitatea dela manifestariak falangeko kideen aurka egitera eta inguruan ziren ertzainak jipoitzera joan zirela. Jon Hernández, Sumar mugimenduko legebiltzarkideak galdetu du, ea aurre ikusi ote zen falangeko kideek istiluak eragin zitzaketen, edo egon ote zen miaketarik. Segurtasun saileko sailburuak erantzun du, ertzaintza zain zegoela eta istiluen ondorioz ez zela erregistrorik egon. Berretsi du ere, polizia agenteen lehentasuna talde alegalek eragindako istiluei aurre egitea izan zela. Eta urriaren 12ko Gasteizko istiluetan, ahoan foan bala baten tiroa jaso zuen gaztea, ikerketapean dagoela jakinarazi du segurtasun sailak. Zuzenean eta distantzia laburrean jasotako tiroaren ondorioz Aritz Ibarrari ahoa hautsi zion ertzaintzak. Horri nintzelarik, ezen pasa ez da minutu bat ere, edo minutu gehienez, eta batean ja hortik aldentzeko asmoan duenean, konturatu nintzen, baina arazoa ez zela horra maiten, baizik eta horra azten zela, piloteka hori jaso nuenean. Gaur-gaurkoz segurtasun sailak ez zu jasotako aitortu eta ikerketa zabalik duela berretsi du. Gorka Ortizeginea Euskal Herria Bilduko legebiltzarkideak galdetu du ea sailak izan ote zuen Ibarraren ospitaletzeratzearen eta ebakuntzaren berri. Ertzaintzak telefonoz deitu omen du Ibarra eta bere etxera ere joan izan da. Azkenean, jasotako tiroa publikoki salatzeko agerraldian ertzaintzak jakinarazi zion ikerketapean zegoela urriak 12ko istiluetan parte hartu izanagatik. Ortizegineak galdetu du ere, ea agenteek kamerarik baute zuten eta sailburuak baietz eta grabatutako irudiak ikertzen dihardutela. Informazioaren aria. Eta Hamasen ustetan Israelek Palestinarren hilketa sistematiko eta masa hilketa legeztatu nahi du. Israelgo ultraeskuinak aurkezturiko heriotza zigorraren legearen bitartez 3 bozketa gauzatu behar dira, legea behin betiko onartzeko eta lehenbiziko bozketa aurrera eraman dute astelen honetan. Zehazki, Hamasek salatu duenez, gobernu sionistaren ekimen honek ikuspegi arrazista eta kriminalaren edapena da, baita legedi sadikotzat eta nazioarteko lege eta konbentzioko mezpresuz jokatzeare egotzi diote Israeli besteak beste. Gainera, legea onartzeko bilkunan, Itamar Ben-Gvir ministro ultraeskuindarrak bozketa bera ospatu du, gozokiak airera botatzen eta txalo euforiko zorre kritikak eragin ditu, baita ere koalizioaren baitan ere, halako gai larri baten baitan dagoen soiltasun faltagatik.
כי הצעת חוק העונשין תיקון מספר 159, עונש מוות למחבלים, תשפ"ו 2025, של חברת הכנסת לימור... Eta oraindik batzordean berriro onartu behar den lege proiektu honen arabera, heriotza zigorra Zisjordaniako lurralde palestinarrean aplikatu ahal izango dute Israelgo auzi militarrek. Esango dugu baita Gernika Palestinarri ekimena gu ere baik ala gure eskuk antolatuta, barrera gauzatu diotela zenbait herritarrek Palestinako selekzioari. Istanbuletik berandu atera da Palestinako selekzioa zekarren hegaldia, baina horrek ez du giroa apaldu. Txalaparta soinuak lehenik eta aurreskua ondoren ongi etorria egin diote selekzioari, sos Gaza leloa zabaldurik zegoela. Gainera, opari bana eskaini diote Palestinako selekzioko jokalari bakoitzari, txapel bat Euskal Herriko armarriarekin, izan ere gurea, harrera herria eta memoriaren herria da. Gernikako herria gara, memoriadun herria gara, eta gaur, bezala, atzo eta bihar ere, esan nahi diegu, beraiei eta mundu osoari Euskal Herritik, Samamesetik, Bilbotik ere, Gernikako herria, Euskal Herria, beti Palestinako herriaren ondoan egongo dela. Gora, Palestina askatuta! Bai, Ibon Meñika entzuten ari ginena, egunotan Yasser Hameden elkarrezketak ere irakurri ditugu edabidetan, eta atzokoan euskaraz egitera animatu zen, pozarren agertu zen. Bai, selekzio guztia oso pozik dago, partidu hau jokatzeaz, eta saiatuko garea ahalik eta hoberen egiten, eta diru guztia joango da Palestinara, eta eskertzen dugu laguntza guztia. Eskerrik asko. Gurean arrakasta izan du futbol neurketak, izan ere San Mames betetzeko atzo 2000 sarrera besterik ez ziren geratzen gaur 700 inguru dira. Hurrengo egunotan zein larun batean ekitaldi gehiago prestatu dituzte herri plataformek eta aipatuko dugu naiz irratian zuzenean jarraitzeko aukera izango duela entzuleak. Baipatuko dugu baita ere EH Bilduk agerraldia burutu duela San Mames parean larun bateko partidaren beharra aldarrikatzeko. Arkaitz Rodríguez sortuko idazkari nagusi eta EH Bilduko ekintza politikorako idazkariak adierazi duenez, beharrezkoa da Palestina babesten eta Israelen genozidioa salatzen jarraitzea. Larun batean, Palestina berriro besarkatuko dugu. Inoiz, baino beharrezkoagoa da, genozidioa salatzen eta palestinarren eskubideak defenditzen jarraitzea. Ezer ez baita amaitu. Israelek, palestinarrak bombardatzen, hiltzen, setiatzen, eta kolektiboki zigortzen jarraitzen du. Okupazioak eta aparthedak dirauten artean, Israelek nazioarteko zuzenbidea urratzen jarraituko du. Euskal Herriak Palestinarekiko elkartasunean erreferente izaten jarraitu behar duela azpimarratu du Rodríguezek. Euskal Herria erreferente izan da Palestinarrekiko eta Palestinarekiko elkartasunean. Azken 2 urte hauetan, kaleetan behin eta berriro erakutsi duen bezala. Eta urrutira gabe, udan, bueltan erakutsi duen bezala. Buelta gelditu. Eta modu horretan, elkartasuna, benetako elkartasuna, ekintzetan oinarritzen dela, erakusteko gauza izan zen Euskal Herria horrek, gol berri bat sartu behar du Palestinaren elkartasunean. Bestelako kontuetan esango dugu Jon Insausti Donostiako alkateak adierazi duela udalak ez diola uko egingo. Rosa Zarra 1985ean ertzaintzaren pilotakada zildako Donostierraren oroimenez Sirian jarritako plakari ez memoriari. Ertzaintzak jaurtitako gomazko pilota baten kolpea jaso eta 8 egunetara hiltzen Zarra hain zuzen berriki zalaparta ere egonda esan sindikatu polizialak plaka kentzea eskatu duelako eta Jon Insaustik honi buruz hitz egin du. Hain zuzen, esan sindikatuak egindako eskaerari buruz galdetu ostean, Zarra poliziakintzaren biktima izan zelako aitorpena egin diotela nabarmendu du Insaustik. Este ayuntamiento no va a renunciar a la memoria de Rosa Zarra, no va a renunciar a esa placa y va a seguir con la justicia, la verdad y la reparación. Rosa Zarra ha sido víctima, fue víctima de la actividad policial. Eso es lo que dijimos
el sábado desde este ayuntamiento y lo que vamos a seguir defendiendo y repitiendo. Gogora ekarri du Insaustik estatuko indarkeriaren biktimen balorazio batzordeak aitortu zuela Rosa Zarra biktima gisa eta udalak erabaki hori errespetatu duela aipatu du eta bereziki familiarekin batera lan egingo dutela. Como apunte, sí decir que fue la Comisión de la Valoración de Víctimas del Parlamento quien la declaró como víctima y nosotros lo que hemos hecho ha sido respetar la decisión de esa comisión y sobre todo respetar y trabajar junto a la familia. Eta astelen honetan esanek plaka kentzeko eskatu ostean, alboan familiak bere garaian jarritako beste plaka bat ere pinturaz zikindu dute eta esan sindikatuak gertaturiko ere gaitzetsi du. Oroimen arloko bestelako kontuetan esan beharra dugu, memoria proiektu oso bat osatzeko objektu esanguratsuak eskuratu dituela Olaso Dorrea Fundazioak. Itxaso Leon. Monzon Olaso Etxe Museoko bilduma aberasteko egitasmoa aurkeztu dute astearte honetan Irati Jimenez eta Urko Aiartza Fundazioko kideek. Abertzaletasunaren historiari lotutako hainbat objektu, pieza eta dokumentu esanguratsu eskuratu dituzte eta hoien berri eman dute. Olaso Dorrea Fundazioak bere artxiboak eta Monzon Olaso Etxe Museoaren bilduma handitzeko eta aberasteko, esan dudan bezala, alegin berezia hasi duela jakinarazi nahi dio euskal gizarteari, eta alegin horrek bere fruituak eman dituenez, Monzon Olaso Etxe Museoaren bilduma handituko da eta aberastuko dugula, hainbat objekturekin, gure iragan hurbileko memoria bizi-bizirik gordetzen dutenak eta daukaten balioaz jabeturik jasotzen ditugunak. Arbasoetiko maitasunez, gure esku jarri dituzten personekiko betirako eskerronez eta euskaldun guztien esku jartzeko borondatez. Telesforo Monzonek gordetako Sabino Aranaren mikrofilmatutako obraren kopia bat, Lauaxetaren Gabardina eta Gurutzea, Karmele Urrestiri eta Txomin Letamendiri Agirre lehendakariaren gobernuak emandako dokumentazioa, Ota Egi eta Garmendia heriotzara zigortutako militanteen pankarta, balatiroz zulatutako Txomin Iturberen alkandora eta Txillarre baserrian erdietxitako lehen akordioaren originala batu zaizkie museora. Jakinarazi dute beren bilduma aberasteko bidean daudela eta hainbat faktorek azaltzen dutela hori. Gure bilduman, frankismo garaian jasandako espoliazioaren azterketa bat egiten ari gara, eta horrek Olaso Dorrearen historia 20. mendean kokatu du, aria gaur egun arte ekarriz, abertzaletasunaren sorrera eta garapena, 36ko gerra, frankismoa, 70ko hamarkadako herri susperraldia, transizioa eta ondorengo egoera gaur arte ekarri gaituena. Gogo horren ondorio dira hainbat familiak fundazioaren esku jarritako objektuak eta epe ertainera Etxe Museoan erakusketa areto berri bat jarriko dutela aurreratu dute. Aipatutako ibilbide historikoa azalduko duena epealdi horretako ikasgaiak etorkizunera proiektatzeko. Horretarako esku hartzea eskatu diote euskal gizarteari. Lan hori guzti egin ahal izateko, laguntza behar dugu. Eta honako 3 dei egin nahi diegu egitasmo honekin bat etorri daitezken guzti. Alde batetik laguntza eskatzen dugula, alde batetik balio historikoa, etnografikoa, artistikoa izan dezaketen objektuen doaintza egiteko, gaur ikusten ditugun objektu eta dokumentu hauen doaintza bezalakoa. Beste alde batetik proiektu honetan gaitasun profesionaletik ekarpena egiteko, aipatutako espoliazioari buruzko azterketa horretan esate baterako baiari dira zenbait aditu haien ekarpena egiten. Eta hirugarrena doaintza ekonomikoaren bidez laguntza emateko. Eta Gasteizko Udaleko Gobernu Taldeak Martxoak 3 elkartearekin elkarlanean eta EH Bildurekin lortutako aurrekontuaren akordioaren bitartez Martxoak 3ko sarraskiaren 50. urteurrena dela eta antolaturiko jarduerak aurkeztu dituzte. Hitzordu nagusia biktimen familiak oroitzeko ekitaldi bat izango da. Otsailaren 28an larunbatarekin izango da, Europa Biltzar Jaurekian eta publikoari irekita egongo da. Bertan omenduko dituzte Espainiako polizia armatuaren tiruen ondorioz hil ziren 5 langileek, Pedro María Martínez, Francisco Aznar, Ramualdo Barroso, Jose Castillo eta Bienvenido Pereda. Zinema ziklo bat ere antolatu dute, udalak azaldu duenez, lan arloko giza eskubideen urraketa hausnartzeko, sentsibilizatzeko eta eztabaidatzeko, bai eta martxoaren 3ko sarraskiaren inguruko literatura lehiaketa bat ere. Gainera, munduko hainbat lekutatik eratorritako memoria euskarriei buruzko erakusketa bat eta 1976 urtean gertatutakoa nola kontatu zuten azaltzeko jardunaldi batzuk ere prestatu dituzte. Martxoak 3 ekimenak ere aurreratu dute sarraskiaren inguruko film labur berri bat estreinatuko dutela eta Asisko San Francisco Elizaren barrualdera bisitak egite aurre ikusten dutela. Duela egun batzuk memorialerako lanak arintzeko eskatu zuen Euskal Herria Bilduk, salatu dutenez 2021an akordia sinatu zenetik blokeatuta dago proiektu hori. Informazioaren aria.
Ia, goizeko 8:20 direla, nabarmenduko ditugu etxebizitzari dagozkion hainbat albiste, batetik Euskal Herriko Etxebizitza Sindikatuak helegitea aurkeztu du auzitegi konstituzionalean Iruñan buruturiko desalojoen bi auzitan. Euskal Herriko Etxebizitza Sindikatu Sozialistak helegitea aurkeztu du Espainiako auzitegi konstituzionalean Iruñan egindako bi desalojoen aurka. Desalojo horiek data ireki baten bidez egin ziren eta lebeak debekatuta dauzka. El pasado mes de junio, en el plazo de 2 semanas, se dieron en el casco viejo de Iruña 2 desahucios con fecha abierta. En ambos casos, la solidaridad organizada consiguió aplazar la primera fecha de lanzamiento, tras lo cual, el juzgado de la ciudad decidió habilitar un periodo abierto, sin notificación, para poder ejecutar los desahucios e impedir que la protesta sucediera. Estos desahucios en abierto no solo están prohibidos por la Ley de Enjuiciamiento Civil, también por la Ley de Vivienda Estatal, aprobada hace ya 2 años. Desde el Sindicato Socialista de Vivienda de Euskal Herria demandamos a los juzgados de Iruña, pero estos se han reafirmado en su actuación. Sindikatuko bozeramaile Iker Narbonak azaldu duenez, bi desalojoak ekainaren hasieran gertatu ziren Iruñeko Aldezarrean. Lekeak debekatzen dituen desalojoak izan ziren, baina epaitekiek justifikatu egin dituzte. Horren aurrean, helegitea aurkeztu dute prezedente bat ezartzeko eta etorkizunean halako kasuak saiesteko. Lehenengo desalojoa San Lorenzoko kalean izan zen, 10 urtez alokatzen zuen emakume bat kaleratuz. Bigarren desalojoa Jarautan emakume eta urtxo bati zegozkionak eta naiz eta kalean 200 pertsona batu ziren desalojoa gauzatu egin zuten. Sindikatua auzitegi konstituzionalaren erabakia espero du langile klasearen eskubideak defendatzeko eta desalojoa gelditzeko. Eta aipatuko dugu baita ere ekologistek Xabi Alonsoren igeldoko txaletaren aurkako salaketa zabaldu dutela, eraikinera heltzeko bideren behin-behineko baimena iraungia dagoela salatu dute. Ekologistak martxan eta aritzalde taldeek salatu dutenez, udalak behin-behineko baimena eman zuen etxe alboan den ur depositora joateko bidea erabiltzeko. Hala ere, baimen hau martxoan iraungi zen. Eta horren ondorioz prebarikazio eta ondasun publikoak usurpatzegatik salaketa aurkeztu dute udala eta Xabi Alonsoren jabetzakoa den enpresa baten aurka. Talde ekologistek jakin dute txaletaren lursailak ez duela landa kalifikaziorik. 2007 urtean golf eskola bat eraikitzeko plan berezia jaso zuela jakinarazi dute. Orduan, zehaztu zen, ur depositoa duan bidea ezin duela partikular batek erabili. Honen baitan, beste alternatiba bat proposatu zuten. Eta Idizabalen, hilaren 23an abiadura handiko trenaren zundaketak salatzeko mendi martxa antolatu dute. Abtxeterik ez eta stop zundaketak ekimenen bitartez martxaren ibilbidea herriko plazatik irtengo dagoizeko 9:30 eta Ataungo mugaden dantzalekura iritsita eta gero berriro Idiazabalera helduko dira, guztira 10 kilometroko ibilbidea egingo dute eta aipatuko dute besteak beste 7 zundaketa egiteko asmoa dagoela urriaren amaierarako. Oraindik ez dago zundaketa horien berririk jaso. 9 hilabete izango dituzte lan hauek egiteko eta segurtasun pribatu ere izango du lanak gauzatuko dituen enpresak. Ekimenek ordezkariak udali eskatu diete ez laguntzeko lan horietan eta baimenik ez emateko Idiazabal, Ataun, Beasain eta Bakaikuko udalei alegia. Kontu ekonomikoetan berriz, Araba eta Nafarroako 1.000.000 bat oilo giltzapetu dituzte hegazti gripia dela eta Hego Euskal Herriko 18 herri kontrolpean daude egun eta honek zuzeneko eragina ere izan du arrautzaren prezioaren garestitzen. Gaixotasuna Hego Euskal Herrian zabaltzen diardu eta Lakuako exekutiboak esaterako biosegurtasun neurriak zorrozteko eskatu du. Lakuako gobernuak iragarri du koordinazio maila deituko duela, eredu bakoitzean beharrezkoak diren alternatibak aintzat hartzeko. Gaixotasunak zuzeneko Aipatuko du ere kontu ekonomikoi dagokienez Nafarroko gobernuak eta EH Bilduk 32.000 eurotik berako errentetarako zerga murrizketak adostu dituztela.
Nafarroako gobernuak eta Euskal Herria Bilduk zerga erreforma bat adostu dute, horren arabera 32.000 euroko errentetan beherapenak izango direlarik. Neurri nagusien artean IRPF-aren deklarazioaren atxikipen muga 17.000 eurotara igo da, eta sozietatean zerga 25% jaitsiko da, enpresek gizarte eta lan konpromiso handia badute. Jose Luis Arasti Ekonomia eta Ogasuneko Kontseilariak aurkeztu zuen akordioa asteartean, eta adierazi zuen 340.000 pertsona inguru onuradun izango direla, hau da Nafarroako zerga ordainleen 70% horrez gain, pentsioi eta jubilazioei aplikatuko murrizketak handituko dira. Akordioak alaber, enpresei 25%ko zerga tasa murriztu bat aplikatuko die, baldin eta enpresak lana mantentzen badute, ez badute ekonomia arrazoiengatik ertea aplikatzen eta berdintasun planak betetzen badituzte. Euskal Herria Bilduk akordioaren aldeko iritzia emanarrean adierazi du oraindik ez direla nahikoak neurriak, bestalde UPNek kritikatu du zerga politika hauek ez dutela laguntzen enpresak eta lanpostuak Nafarroan erakartzen. Akordioak 135 milioi euroko kostua izango du eta azaroaren amaieran parlamentuan eztabaidatuko da abenduaren amaierarako onartzea espero delarik. Eta ipatuko dugu baita ere Tuterako alkatea eta UPNeko lehendakari orde den Alejandro Tokerok Nafarroako gobernuarekin harremanak hautsiko dituela jakinarazi duela, PSN-erekin egindako akordio baten ondorioz, eta akordio horrek Tokeroren ustetan traizioa suposatzen du, izan ere biometanizazio landaren moratoria onartu zen, baina Tuterako landarearen handitzea ezen kontuan hartu. Sabíamos que el gobierno de Navarra no era de fiar, pero esta vez la verdad es que han ido demasiado lejos. Hace unos días, el Pleno del Parlamento de Navarra aprobaba una moratoria que paraba la construcción de nuevas plantas de biogás como la de Tudela, que estaba a apenas 800 metros de la ciudad. Así nos lo aseguró además la propia directora general de Medio Ambiente del Gobierno. Sin embargo, a toda prisa, ya en tiempo de descuento, antes de publicarse la nueva ley, han aprobado la autorización ambiental, que hace que nos deje fuera a la ciudad de Tudela. La tradición del PSN con esta maniobra de Óscar Chivite y de Fernando Mendoza como máximos responsables de la empresa Nilsa supone un antes y un Goizeko 8:27, heldu zaigu ere nazioartera begira jartzeko tenorea, eta esango dugu Nazio Batuen Erakundeak hozte iraunkorreko plana iragarri duela, Brasilgo Belem hirian gauzatzen ari den munduko klimaren 30. goi bilkuraren testu inguruan 2050 urterako gas kutsagarrien emisioak 64% murrizte aurreikusten du plantak muturreko beroaldiei aurre egiteko helburuarekin. Egoi Belategi, egunon. Egunon, egunon entzule guztiak, PNUMA, Nazio Batuen Erakundearen ingurumenerako programak Brasilen ohartarazi du planetaren temperatura murrizteko beharra hirukoiztu egin daitekela datozen 25 urteetan. Biztanleriaren hazkundeak eta garabidean dauden herrialden garapen ekonomikoak muturreko beroaldien ondorioak jasaten dituen populazioan dituko duela aurreikusten da, eta hoi bezala klase popularrenak izango direla kaltetuenak. Aipatu dokumentuaren arabera, bero boladak dira dagoeneko gertera klimatiko hilgarrienak, urtero 100.000 heriotza eragiten dituztenak mundu mailan, bereziki hiriguneetan. Hiri handietan bero uhartea deritzon fenomenoa ematen delako, azpiegitura, trafiko eta industria jarduera metaketaren ondorioz eta hiri bateko temperaturak 5 eta 10 gradu artean igo ditzake. PNUMak aurreikusten duenez 2050erako 1.000 milioi lagun izan daitezke oztu beharreko eremuetan biziko direnak. Bada, testuinguru honetan aurkeztu du Belemgo COP30 goi bileran ozte jasangarrerako ibilbidea Nazio Batuen Erakundeak krisi klimatiko areagotu gabe espazioak ozten laguntzeko helburuz. PNUMaren arabera, bero boladak ohikoagoak eta muturrekoak direnean, ozteko bermeak funtsezko zerbitzu gero eta garrantzitsuagoak izango dira. Hala ere, bero krisi hau ezin da aire girotua jartzera mugatu, kostuak handituko lituzkelako, emisioak handituko lituzkelako ere, eta ozono geruza arriskuan jarriko lukelako. Irtenbide pasiboek energetikoki efizienteak eta naturan oinarrituak dira proposatutako
sortutakoak, ala nola, sabaiak eta espazio berdeak handitzea, kontsumo txikiko teknologiak garatzea, edota sistema hibridoak ikertzea. Frogatuta dago alako azpiegiturekin emisioak euneko 64 murriztu daitezkela eta 43 bilioi dolar arte ere aurreztu energia kostuetan. Berritasunetan esperantza handia jarri dute eta Brasilgo COP30 lehendakaritzak iragarri du klimarako adimen artifizialeko institutua sortuko dutela. Estamos reunidos aqui para tentar mudar as coisas. Acredito profundamente que o ser humano é essencialmente bom. Andre Correa Dolago Brasilgo ordezkaritzaren lehendakariak eman die ongitorria goi bileraren parte izango diren herrialdei esanaz, konbentzituta daudela gizakiak oinarrian zintzuak direla, gizakia gauza txarrenak egiteko gai delako bai. Mas sabemos que o ser humano é capaz de coisas terríveis, como a guerra, que infelizmente voltou a estar próxima de tantas pessoas. Mas o ser humano fez e continua a fazer coisas extraordinárias. Baina gizakia, beste gizaki batzuen bizitzak aldatzeko gauzak izugarri onak ere egiteko gai dela esan du Correa Dolagok, eta espiritu horrekin lan egitera deitu ditu estatuak azken klimaren goi bileretan erakutsitakoa baino ambizio eta ausardia gehiagorekin. Eta aipatuko dugu baitare liskarrak izan direla, Belem hartzen ari den COP30 klimaren goi bilkuran. Ekintzaile indigenen eta segurtasun zerbitzuko kiden artean estatu egiture zarago, aldaketa klimatikoaren aurkako borroka herri indigenen parte hartzea bermatzea eskatzen dute, baita hauen bizimodu tradizionalen zaurgarritasuna aintzat hartzea ere politika berdeak diseinatzeko garaian. Bai, COP klimaren goi bilera guztietan bezala, aurreikuspen eta helburu handiekin hasten direlako, negoziazioak katramilatzen dira jarraian, eta azkenean uste zena baino konpromiso txikiagoak hartzen dira sarretan beteko ez direnak gainera. Adostasun hauek nekez hartzen dituzte kontuan munduan zehar dauden tokiko herri eta komunitateak askotan ondorio larrienak pairatzen dituztenak izaten diren arren. Bada, Belem inguruko Amazoniako komunitateek euren aldarrikapenak nazio batuen erakundeak antolatutako bilkurara eraman dituzte. Ekintzaile indigenen gidaritzapean ehunka sartu dira goi bilera hartzen ari den eraikinean eta segurtasun zerbitzuekin talk egin dute goi bilera honetan klimaren aldeko benetako neurriak har ditzaten aldarrikatzeko. Izan ere, Amazoniaren itsasadarrean dagoen Belem hirian bertan errealitate sozial eta klimatiko gogorrak bizi dituzte. Dificuldade da gente morar em cima da palafita. Muitas, principalmente quando as pessoas ficam doentes por os cadeirantes que Klima asko aldatu dela azaldu dio AFP albiste agentziari Biladabarka favelan bizi den Rosineide Santosek goizeko 9:00 aurrera jada bero izugarria egiten duela dio eta egoera gero eta okerrera egiten ari dela. COP30aren negoziazio gunetik minutu gutxira dago Biladabarka, itsasadarrean altxaturiko palafitozko favela da, Amazoniaren gune urbanoetako bat eta klima aldaketaren ondorio ezberdinen menpe dagoen. Belemeko populazioaren erdia bizi da fabeletan, Brasilgo hiri gehienetan errepikatzen den fenomenoa. Eta aipatuko dugu baita ere Pakistango talibanen fakzio kritiko batek aldarrikatu du Islamabad Pakistango hiriburuko epaitegi batzuen aurkako atentatu suizida dozena bat hildako izan dira gutxienez, eta tentsio geopolitikoa areagotu du honek Pakistanek Indiari egotzi baitio erasoaren atzean egotea. Bai, Jamaat ul Ahrar talibanen Pakistango azpitaldeak eraso suizida berri bat burutu du azken hilabeteotan egindakoei gehitze zaiena. Erasonek aipatu 12 hildako ez gain, 27 zauritu ere utzi ditu gutxienez. Islamikoak ez diren legetan oinarritutako epaiak ematen dituztenen aurkako erasoek jarraituko dutela iragarri du muturreko talde islamistak Sharia edo lege islamikoa Pakistan osoan nagusitu arte. Azken hilabetetan erasoak areagotu dira Pakistan eta Afganistan artean, bada hauen arteko gerra bat pizteko zorian izan den ETT, el Tehrek Taliban taldearen estizio bada, jada aipatu dugun Jua, Jamaat ul Ahrar, antza denez, bare eta fundamentalistagoa dena. Ikerketa zabalik dutela jakinarazearekin batera, Indiari leporatu dio Pakistango gobernuak atentatuari babes ematean baita eskola militar baten aurka aurretik egindako erasoan ere. Islamabadek publikoki egotzi dio beraz New Delhiri estatu terrorismoa sustatzea.
Eta aipatu beharra dugu beste lerketa bat ere, Narendra Modi Indiako lehen ministroaren arabera konspirazio bat dago New Delhin egindako atentatuaren atzean, eta momentuz honen frogarik eman ez baldin badu ere gutxienez 8 hildako utzi ditu erasonek auto bat lehertu ostean. Narendra Modi Indiako muturreko lehen ministro hinduistak ziurtatu duenez konplot bat egonda hiriburuko bihotzean hiri zaharreko gotorleku gorriaren ondoan izandako atentatuaren atzean. उनके साथ खड़ा है। Butan estatu mugakidean bisita ofiziala egiten ari den Indiako lehen ministroaren esanetan erantzuleak justiziaren aurrera eramango dituzte. Dena den poliziak ez du momentuz astelehenean izandako leherketaren arrazoiak azaltzeko frogarik topatu. Edozein kasutan ikerketa terrorismoaren aurkako legeriaren arabera egiten ari dira. Guzti hauekin gelditu beharra dugu, eskerrik asko. Gero arte. Kirol aria naiz irratian. Goizeko 9:25 gutxi heldu zaigu kirol kontuak aipatzeko tenorea, eta esango dugu, esport guaxinarik eta ere izan dugula kiroletan Baskonia eta Hapoelen partiduaren artean. Esango dugu, Hapoelek bere aurrekontua bikoiztu arren, Euroligan kaskar ibili dela, naiz eta Mikik izan arren, bera izan arren, Europako jokalaririk garestiena. Taldearen jabea, Ofer, Janai, zehazki, arazoekin, edo behintzat oztopoekin hasi beharko dio ligari, eta esango dugu lehen partida izan dutela, eta emaitza 114 izan dela. Lander Martínez, egunon? Egunon bai, etxean 3 garaipen jarraian lortu ondoren, Europan bisitari gisa lehen garaipena lortzeko erronkari ekin diote Gasteiztarrek, baina ez dute lortu. Hapoel Tel Avivek saskiratze ugari lortu ditu Baskoniaren defentsa ahul baten aurrean. Baskoniak Euroligako 10. jardunaldian jarraian lortutako 3 garaipeneko bola eten du, eta israeldarrek euren une bikaina erakutsi eta Elia Bryan buru izan duen erasoko jokoa baliatu dute. Euroliga 10. jardunaldia jokatu dute bitaldek Sofiako arena 8-8-8-8 pabilloian. Bestalde, Surne Bilbao basketek Pumpa Basket Berno hartu du astelen honetan Miribilan. Bilbotarrek eixe irabazi diete Txekiarrei berriro, bere saskiratze marka hautsi du berriro norgehiagokan. Jaume Ponsarnaren taldeak FIBA Europa Kopako lehen faseko multzoan sailkapena lortzeko geratzen zaizkion 2 partidatako lehenengoa izan da. Beltzezko gizonak nagusi izan dira partida hasieratik amaierara, baina defentsan orain dela 3 aste baino kezkarago aritu dira eta jokoan jarraikortasun gutxiagorekin. Beraz, markagailuko aldea ez da handia izan, naiz eta berriro 1 puntu baino gehiago saskiratu. Eskualoian, bera-berak bere 10. ligako partida irabazi du Atarrabiako derbian, 27 eta 30. Horrela, partidurik galdu gabe eta sailkatze taularen buruan mantendu da. Hasieratik, partidaren erritmoa kontrolatzeko asmoa agertu du bera-berak, pazientziaz jokatuz, kanpoko jaurtiketa bilatuz eta defentsa ordenatuaren alde eginez. Betionak, hasierako 3 eta utxekoa ezarri duena, ez da kikildu egungo txapeldunaren autoritatearen aurrean, baina 1-6 partzialarekin balantza donostiarrentzat jotzen hasi da. Betionaken galera txikiei eta aurkariaren atearen esku hartze honei esker, abantaila txiki bat ireki du bera-berak. Tarte erabakigarrietan, gol koxkak geldiarazten, xetasun txikiak doitzen eta etxekoen erreakzioa irautzen ez zuzten jakin du. Irudek Bidasoa Irun taldeak, 35-32 galdu du Saint Rafael VHB-ren aurka, Frantzian. Horrek zaildu egin du Europako ligan dituen aukerak, izan ere, itzulerako dueluan markagailuari buelta eman behar izango dio. Partidak hasiera orekatu izan du, bi taldeek asmatu dute erasoan, baina euskal taldeak 2 kanporaketa izan ditu, eta horri esker Frantziako taldeak abantaila hartu du. Julen Mujika nabarmendu dalen zatian, naiz eta Batailek eta Mareskotek Saint Rafael beti aurretik mantentzea arduratu diren. Bigarren zatiak gidoi bere jarraitu du. Frantziarrek abantailan ditu dute, irundarrek kanporaketekin sufritzen zuten bitartean. Jeptitzen deskalifikazioa barne. Utxe eta lauko partzialak, itxaropena itzuli Gipuzkoarrei azken txanpan, baina gol trukeak porrota ekarri du. Iñaki Kabero jokalaria. Porrota kanpoan, baina baganekien San Rafael taldea oso fisiko zela, eta hori izan da gehien mina egin diguna, ez? Emaitza honekin, Bidasoak gutxienez 4 goleko aldeaz irabazi beharko du hartalekun txapelketa kontinentalean bizirik jarraitzeko. Guzti hauekin gelditu beharra dugu. Eskerrik asko, Lander.
Undaka aldiz imaginatu dut. Eta Silleseko zinema jaialdian arrakasta nabarmenez estreinatu eta Donostia zein Bilboko fantasia eta beldurrezko zinema jaialdietatik pasa ostean, ostiral honetan helduko da zinema komertzialetara Paul Urquijo zinemagile gasteiztarraren Gaua filma. Aurretik baina filmaren klip bat naizen ikusteko aukera dago eta hain zuzen ere Katalin protagonistak euskal mitologia barneko bidaian murgiltzen den unea. Garazi Castaño. Errementari eta irati ostean lan luze berri batekin dator Paul Urquijo gasteiztarra. Gaua. Filmaren abia puntua 17. mendean dago. Sorgine izabetean, Katalin protagonistak senarraren gandik ihes eginda gau batean basoan arropa garbitzen ari diren 3 emakumerekin topo egiten duenean. Beltra, Remedios, eta ni Graziana, edo Grazi. Ez gaitu etortzen garbitzera, Garbitzeko itxurak egitea baizik. Gure momentua dun, gizonik gabe. Inorek trabatu gabe. Eta ez datzute deus erraten? Usainik ere etzioten hartzen. Eta obedinagu inorek ez jakitea. Hemen nahi gizan gabiltzan. Egun ezar, gau ez gazte. La txarria da 3 emakumeon babesleku eta gauez arropak garbitzen dituztenaren plantak eginez, beldurrezko istorioak kontatzen dizkiote elkarri. Haiekin bat egiten dutenean asaldatu egingo da Katalin, euren ipuinetako protagonista bera dela ohartuko baita. Garaiko testuingurua, mitologia, izua, kondairak eta iluntasuna. Gaua. Azken aldian, giro gaiztoa dinago hemen inguruen. Urbazubiko abadeak debekatu dinetin bilkurak. Eta apezak eta guazilak etengabe zabiltzan zurra gure hankartean sartzen. Gizidoreoik zorginak ikusten pizten, baita harrien azpian ere. Zurrut egitea askidun, edo zein ezein alatu eta gati boramateko. Zinitake inorez fida. Toni? Ez, bilesker. Kontu kontariari, ze gaitu herriko zurrumuruak eta... Izu ikarazko ipuinak. Orain txarein nunen bat finitzen etorri ezelarik. Batu itake gurera, jarraian bertze bat kontatzekotan. Ala agian nahiago dun, etxerat itzuli. Ez dakit ipuinik. Izuri ikarazko historioren bat jakinen dun, segur guri kontatzeko. Espiritu zei buruzko zerbait. Ala sorginei buruzkoa. Sinisten duna zorginetan? Reme sorgina dun. Ez dakit. Urquijok zuzentzen duen 3. film luzea da Gaua. Hau ere, aurrekoak bezala, fantasiazko generoan kokatzen da eta euskal mitologia eta iruditeria baliatzen du. Urquijok berak naizi eskainetako elkarrezketan azaldutako moduan, filmaren zati konplexuena, iluntasuna eta gaua irudikatzea izan da. Gaua nola argizatu, zer ikusten den eta zerrez, lan tekniko zaila izan da. Katalinen azalean aritu da Junen Ogeiras, beldurrezko historioak elkarri kontatzen, Elnairureta, Ane Gabarain eta Iñake Irastortza ibili dira. Talde teknikoan ere aurreko filmetan izandako bidelagunek hartu dute parte, esaterako Nerea Torrijos jantzien diseinuan eta Arantza Zukaieja eta Maite Arroita Jauregi Mursego musikan. Zure sukaldea praktikoagoa eta funtzionalagoa izatea nahi duzu? Anima zaitez orain aldatzera Alkaingo profesional taldearen eskutik. Aholkularitza emango baitizute eta dena antolatuko baitute diseinutik instalaziora. Alkain Hondarribia eta Alkain Astigarraga. Azken joerak eta konponbideak zure sukalde berriarekin asma dezazun. Bai, Alkainen! Badira galdu beharrez ditugun gauzak. Gure lurra, gure ohiturak, gure kultura. Euskal Okela, adierazpen geografiko babestua duen gure baserrietako haragia. Produktu horiek kontsumituta, ingurunea zaintzen laguntzen duzu. Euskal Okelaren aldeko apostua.
adierazpen geografiko babestuaren zigilua duen haragia. FEADERrek finantzatzen du. Europak landa eremuetan inbertitzen du. Bi emakumetik batek indarkeria fisiko, sexual edo psikologikoa jasan du Euskadin. Ez da zure arazoa soilik, gurea ere bada. Azaroak 25, emakumeen aurkako indarkeria desagerrarazteko nazioarteko eguna. Emakunde, Eusko Jaurlaritza, Foru Aldundiak eta Eudel. Informazioaren aria. Heldu zaigu analisi mailaren tenorea, naiz irratiko informazioaren ariara, eta asteazken goiz honetan gurekin dauzkagu Ane Urkiri, Amaia Arbeo eta Laura Mintegi. Egunon? Kaixo, egunon. Bai, egunon. Egunon. Zer modu zaudete? Bai, asteazkena, ja, zigartzen da pixua, gaina... Bai, aste hau potentia do izaten, nik uste eta ni behintzat, asteburura beira, asteburuan zenbait ekitaldi doz, eta... Horixe beraz lan behar nizun, asteburuan potentzia hartuko duna selekzioaren partidak izan dela. Bai, selekzioan partida, eta gero igandian agia pasatzeko Euskal Derbia noetan, eta atzaldian pilotako lauterdiko finala, guztia, de paso, naiz irratiak emango deu, eta prestakizunetan eguna iristeko desiatzen, eta ja pasau, eta gertatzen dana kontatzeko desiatzen. Bintzat, zer esana egongo da, eta berreskuratuko ditugu pieza guzti horiek. Bueno, Amaia eta Laura, zuek zer modu zaudete? Ongi, gauzak ez dira horren beste zer gertatzen zaizun, baizik eta nola egiten diozun aurre gertatzen zaizunari. Orduan, tenore honean bazaude, ongi, bai. Eta Maia? Ni ondo. Astebururako gogoekin, ea nola doan. Hori da, aurrera egin beharra dugu, astearen erdira heldu gara, eta gaurko gara egunkari hartuz gero, albiste nagusi dena aipatuz hasi beharra dugu. Bingen Zupiriak ez du ertzaintzak urriaren 12an Gasteizen izan zuen jardun kritikagarria aitortu. Polizia agenten arreta elkarretaratzearen aurka egin zuten pertsonetan egontzela berretsi du. Josu Erkorekak ertzaintzaren jardun kritikoak ukatzen zituen moduan Bingen Zupiriak bide berdina jarraitu du urriak 12ko Gasteizko istiluetan. Naiz.eus webgunean jasotako bideoetan ertzaintzak antifasisten aurka egin zuela ikus daiteke makile edo bateak zeuzkaten falangisten artean igarota idatzizko galdera bidez Gorka Ortiz Deginea Euskal Herria Bilduko legebiltzarkideak Bingen Zupiriari galdetu dio nolako balorazio egiten ote duen falangisten alboan manifestari antifasistei eraso egin zieten ertzainen irudiez. Segurtasun sailburuaren erantzuna izan da departamentuak ez zuela halako irudien berri. Ortiz Degineak zehaztu duenez irudietan ikusten diren falangistek makilak eta barrak zeuzkaten horiekala nolatan ertzaintzak soilik manifestari antifasisten aurka egin zuen galdetu du. Eta erantzuna izan da, dispositiboan parte hartu zuten agenteek indarra proportzionalki erabili zutela. Sare sozialetan zabaldu zen beste bideo batean ikus daiteke nola falangista pare batek polizia lerrotik ihes egin eta bizilagunei egiten dieten aurre. Juan de Aialako aparkalekuaren sarreran izan zan hori. Euskal Herria Bilduko legebiltzarkideak galdetu du ea identifikaziorik egon zen, ala zer egin ote zuen ertzaintzak honi erantzuteko, Zupiria sailburuaren erantzuna izan da, egitaten errealitatea dela manifestariak falangeko kideen aurka egitera eta inguruan ziren ertzainak jipoitzera joan zirela. Jon Hernández Sumar mugimenduko legebiltzarkideak bestalde galdetu du ea aurre ikusi ote zen falangeko kideek istiluak eragin zitzaketen edo egon ote zen miaketarik. Segurtasun saileko sailburuak erantzun du ertzaintza zain zegoela eta istiluen ondorioz ez zela erregistrorik egon. Berretsi du ere polizia agenteen lehentasuna talde alegalak eragindako istiluei aurre egitea izan zela. Esan genuen, urriaren 12ko istiluek
Soka luzea izango zutela, luze eta zabal hitz egingo genuela honi buruz, eta orain heldu dira, idatzi bidez, sailburuak legebiltzarkidei eman dizkien erantzunak, eta, jakin nahi dugu, zer nolako balorazioa egiten zuen Bingen Zupiria sailburuaren erantzun hauetaz. Laura, zurekin hasiko gara. Nik beti pentsatu dut tarte handia edo gap handia dagoela agintariek esaten dutenetik gero poliziak duen jarduerara, ez? Eta hitzez planteatu daiteke baliozko polizia mota badala, baina eske errespetua irabazi behar da. Eta autoritatea ez dizu legeak ematen. Autoritatea ematen dizu gauza ondo egiteak. Orduan, nire ustez, aspaldidanik ikusten ari gara, ertzaintzak badaukala prestigio arazo handia, eta batez ere, gero eta eremu zabalagoek konfiantza galdu dute polizia propio horretan, eta hori berreskuratzeko ez da politika ona evidentzia ukatzea. Eta ez da politika ona babestea edozein modutan ere jakinda Jaurlaritzak aspaldidanik ez duela kontrolatzen ertzaintza. Eta hori begibistakoa da batetik, ikusi egiten dugu, baina beste alde batetik ere, zirkulo itzietan errekonozitu egiten dute. Bai Patxi Lopezen garaian, bera lehendakaria zen garaian, Rodolfo Aresek etengabe esaten zuen, eta ez aho txikiaz nahiko nabarmen, ez zuela kontrolatzen ertzaintza, baina eske gerora ere ikusten dugu EAJak ere ez duela kontrolatzen. Orduan, evidentzia ukatzea ez da politika ona. Errekuperatu nahi bada prestigioa eta errekuperatu nahi bada errespetua, jardueraren bidez errekuperatu behar da, eta ez dekretu edo adierazpenen bidez. Eta amaitzeko, Arzailusek beti esaten zuen, estatu izan nahi badozu, bi gauza behar dira. Dirua, eta diru hori babesteko polizia. Berak zeukan poliziaren kontzeptu hori, ez da gaur egun ertzaintzak duen jarduera eta estiloa, bat ere. Ez dut esaten behar zailuzena babesten dudanik, Hau da, bera zeuke kontzeptu kapitalista hori dirua gordetzeko polizia bat behar zala. Baina eske hau beste gauza batera joan da. Eta ez dut uste hori zenik hasiera batean zegoen planteamentua. Ane? Bai, Laurak esan deun ikuste dut gako interesantia ez. Evidentzi ukatzi inoiz ez dela politika honatan ikuste dut kasu honetan deskontrol hori berresteko edo babesteko, edo zilegitasuna emateko poliziari gezurretan aritzea ez da gitxe estrategia hona da. Esan izan, bere garaixan, Erkorekaren garaixan ere esan izan, adibidez, Kabakasekin gertatu zenaren arira, gero evidentziak agertu zian eta audixuak agertu zian, eta orain ere, esango dugu eskerrak teknologiari ere, ez? Mezu faltsu hauei aurre egiteko bideoak doz, eta horren aurrian Lakuako gobernuak hartzia postura bat gezurretan aritzia edo behintzat bere onerako defenditzia ertzaintzak oldartu zela violentzia gehien erabili zutenen aurka, nik uste dut hor argi zau alazerra inbiar zan hasieratik, nik uste dut arazoa datorrele baimendu zalako falangearen elkarretaratze hori, eta gero hortik eratorri diran mugimendu guztiak, ikusten dugu ez, Laurak esan dugu ertzaintzaren deskontrola agerikoa da, baina inoiz ez da soluzioa deskontrol hori kontrolatzeko gizarteari gezurretan aritzia. Eta ez da, pegi zeukera esan dezu sokaluzi ekarriko zeuela, horrelako ertzaintzaren horrelako oldarkeri baten ostian, sokaluziek hartzen da, are gehiago, ez danian onartzen, ez, gaizki indakua, eta herriak berak ere defendidatu behar doanian bere bertsioa. Amaia, zure ikuspuntuari ezagutu nahi dugu. Nik uste dut beste behin daukagula ertzaintzaren gehiagikeri asko kasu bat,
uste dut urriaren 12ko gatazkak modu integral batean aztertuz gero. Alde batetik, lehenengo arazoa aurkitzen duguna da falangeari alfombra gorria jarri eta istilu, eta ekitaldi bat egitera baimentzea Gasteizera. Horrek herri erantzun guztiz zilegi bat dauka, eta polizia herri erantzun hori ematen ari diren antifasisten kontra oldartzen da. Eta horren ostean, bat dira publiko egiten diren kasuak poliziaren gehiegikeriazko eta oldarkeriazko jarrera batzuengatik herri erantzun horretan parte hartu duten herritarrek bizi izan dituztenak publiko egiten dira, eta horren aurrean Eusko Jaurlaritzak eta batez ere segurtasun sailak gai hau erabiltzen dute jarri beharrean fokoa ekitaldian bertan eta herri honetara fasismoari gorazarrea egitera etorri diren perfil horietan, jartzen dute erantzun antifasista hori eman duten herritarretan, eta gainera hauek kriminalizatzen saiatzen dira, ez? Eta gainera, horri gehituz, ertzaintzaren oldarkeriazko jarrera hori ez bakarrik ez dutela mozten, gainera justifikatu egiten dutela, ez? Orduan hor dago, zabaltzen duten errelato bat, non antifasismoa kriminalizatzen duten, non, beraz, fasismoari aurpegia garbitzen dioten, eta gainera, ertzaintzaren gehiagizkeriazko jarrera hori mozten ez duten. Eta uste dut ez dela lehenengo aldia horrelako zerbait gertatzen denik, uste dut urriaren 12koaren ostean ere, beste behin Bitokiles Iruñara etorri behar zenean ere, antzeko estrategia erabili zutela, eta uste dut segurtasun sailak ardura bat hartu behar duela honekiko. Ezakit, pixkat, Amaia, aipatu duzula Bitokilesen adibidea. Niri atentzioa dituzidan gauzetako bat izan zen, edo ikusten ditudanean nazioarteko polizia ezberdinak kargatzen, nazioarteko poliziek edo eta Bitokilesen kasuan, poliziek lehen errekurtso gisa erabili zutela, piperrarekin egiten den hauts edo likido hau manifestariei botatzeko, eta gero beranduxago kargatu zutela. Ertzaintzaren kasuan, ez dakit nire impresio partikularra den, edo estatu frantsesan ere ikusten direnen protesta bat, karga heltzeko unea heltzeko gehiago aguantatzen dute poliziek. Nik impresio daukat, ertzaintzaren kasuan askoz ere azkarrago aktuatzen dutela normalean. Bat egingo zenukete honekin? Ez da ditxo Amaiak erantzun nahi doan. Zehazki neukere ez dakit, ikusten goz, ertzaintzaren oldarkeriak gero ere eremu ezberdinetara zabaltzen dela. Oain etorri zat Amaia Zabarteren kasue bai, Anoeta estadioaren kasuan Paris Saint-Germainen zaletuak etorri zela, eta horrere kargatu zuan poliziak, eta horrera erabili zuan oldarkeria da, akaso igual pellizuk esan dezun estrategia horren baitan sartzen dana, gas pimienta hori bota aurretik, violentzia erabiltzia manifestariak sakabanatzeko, eta hori, aipatu nahi noan hori, etorri zatela kasua burura ere, hori, Amaia Zabarteren kasuan, hor ere evidentziak ukatzen segitzen deuen, eta berriz ere bideo bat do, baina ala ere esaten deue, ez ziola ostiko da jo, katiatu inzala, eta tira. Da, nik uste dela ageriko deskontrolaren isla bat. Ez dakit, Amaia eta Laurak badaken daturik pegik esan doana bai estatzeko edo? Nik beti pentsatu dut poliziak funtzionariak direla eta printzipioz botere politikoaren menpe daude. Hau da, edozein gobernuk baditu bere funtzionarioak eta polizia da funtzionariotariko bat. Beraz, kosta egiten zaitu lertzea nola den posible modu autonomo batean funtzionatzea beraien agintari eta arduradun politikoek
jakin gabe edo gitxienez ametitu gabe. Hau da, ari naiz pentsatzen, eta zoritzarrez herri honetan torturen fenomenoa ohikoa izan da. Edozein poliziak modu sistematikoan, eta ez nazari orain momentu honetan konkretuki ertzaintzaz, naiz eta berak ere badituen kasu frogatuak. Baina edozein poliziak modu sistematikoan erabili egiten baldin badu metodo hori, disidente politikoa ezabatzeko, kokiltzeko, beldurtzeko edo nahi duenerako, eta inkluso informazioa ateratzeko ere, baina hori normalean gutxieneko izaten da, ez da posible beraien agintari politikoek horren berri ez izatea, lehenik eta behin zenbait leku, espazio erabiltzen dituztelako horretarako, zenbait instrumento erabiltzen dituzte erosi behar dira, enkargatu, almazenatu eta transportatu eta ikusarazi, eta ez da posible ondorioak ikusita kalean ikusten ditugun ondorio horiek agintariek ez ikustea. Ez, trasladoak ospitalean urgenteki, eta bar. Orduan, funtzionario izan da, agintari politikoen esku dago, bertan bera ustea kontratua, soldatak kentzea, zigortzea, etzera bidalita, ez dakizen batetan, hau da, hori guztia ez bada egiten, nik ulertu behar dut, funtzionario publiko hori bere horretan mantentzen badut, ulertu behar dut, ados dagoela agintaria edo gitxienez ametitu egiten duela jarduera hori. Horregatik beti iruditu zait edozein poliziak egiten badu gehiegikeria bat, beti arduradunak direla beraien gainean dauden politikariak. Eta badut ere beste galdera bat zuentzako, ze Ertzaintza bera eta ertzaintzaren egoera astelen honetan aipatu genuen Patxi Zabaleta eta Begoña Errastirekin, hor ikuspuntu ezberdinak ere badaude, baina ondorio estatu genuen, behintzat agian pixkat proposatzen genuen, ertzaintzak behar duen gauzetako bat ere badela, alderdi politikoen arteko elkarrizketa diskretuak. Amaia, zer diozu? Halakorik behar da? Zer barkatu? Bai, ertzaintzaren egoerari aurre egin alizateko, aipatu duzute, besteak beste, hor, jasoeren ukazio hori, halakoak gainditzeko, eta demagun baitare, arkauten zer nolako egoera dauen, hori ere bera albiste izan zela uda honetan. Aipatzen zutena zen, bereziki, Begoñak proposatu zuena izan zen, behar den elementuetako bat ere badela, alderdi politikoen arteko elkarrizketa diskretua honi buruz hitz egiteko. Jakin edut, ea zuek nola ikusten duzuen proposamen hau, akaso baita ere agian ere urgentziazkoa edo baote den, ze pixkat erdibideko edo ondorioztapen baikor bezala ikusi genuen astelenean, ez dakitzuek ere nola ikusten duzuen hau, Amaia. Nik alde batetik bai uste dut, alderdi politikoek ardura dutela honen gaineko informazioa mahai gaineratzeko herritarrei, eta inkluso momentu batzuetan ertzaintzaren egoera eta ertzaintza nola dagoen antolatuta salatzeko. Kasu honetan, urriaren 12ko gertakariekin eman den bezala, ez? Eta inkluso nik konpartitzen dut Laurak aurretik esaten zuena. Ez dakigulako ertzaintzak alde bakartasunez jokatzen duen horrela, baina badakiguna da horrelako gertakariak ematen direnean, ostean, alderdi, kasu honetan segurtasun sailak ez dela bakarrik ez duela ardura hartzen, gehiago justifikatu egiten dituela ertzaintzarekin egon daitezken gatazkak, beraz. Hori gertatzen denean, oniritzea ematen ari zara, ertzaintzak hartzen dituen jarrerekiko eta ertzaintza antolatuta dagoen moduakiko eta Euskal Herrian dugun polizia ereduarekiko. Uste dut alde batetik horrek lagundu dezakela tentsio bat sortze aldera eta herritarrek ere informazio horren gardentasuna behar dutelako. Eta uste dut, gero neurriak hartze aldera proposamen egokia izan daitekela. Beraz, bi
eskemean aldekoa nahi. Hane? Bai, nik uste dut konversazio hori emanen behar dela, ze polizia eredu nahi dan, baina horretarako guztiek nahi izan behar dugu eredu hori behintzat birpentsatu edo hausnarketa bat eman, eta kanpoa begira, beti ere kanpoa begira hori baitakigu soilik, segurtasun sailak edo lakuako gobernuak ez dakit poliziaren eredu hau hausnartzeko prest dauan, ez du ematen, esan da, bai Laurak eta Amaiak esan duen bezala, gehiagikeria bat, oldarkortasun bat, horrelako karga bat egon ostian, zuk hau justifikatzen baldin badezu, kanpoa begira esaten indarra egoki erabilizala, basoz sekulako bermea ematen ertzaintzari urrengo baten ere hori egiteko. Ez dakidana da, barnera begira justo kontrako mezu edukiko deuen, ez detela uste. Normalian, kanpoa begira esaten dana, o bentsat, pixkat modifikauta baldin bada ere, edo inkluso gehiegi apainduta, esaten da kanpoa eta barrura beste mezu batzuk, baina nik uste dut hau dela, lehen esan dut, ertzaintzen bertan dauan deskontrolaren isla da. Nik uste dut lakuako gobernuak ez da izen batean aldoan berez guztiz esku hartu bieu, baina ez dakit oain bertan ez da ertzaintza sekulako boterea ez daukan, eta honekin lotuta ere politikoen ardura edo kasu honetan gobernuan dozenan ardurak ero ikusten deu aurrekontuetan asko igo dala segurtasunera bideratutako partida, duela 2 astetik aurrekontu hori aurkeztuanetik goz ikusten telebista publikoan batez ere edo beste edabideetan nola hori justifikatzeko dozen ateatzen albisteak segurtasuneza eta nola bihardan poliziaren presentzia areagotzea eta nik uste guztiapak baten ulertu behar dela eta pegizuk esan dakoan arira hausnarketa eman egin behar da, nik uste hori klaru dauala, baina horretarako guztiek nahi dugu, eta guztiek nahi izate hori nik neuk ez dakat argi. Ikusi beharko da orduan. Goizeko 9 gainditu ditugu eta azken orduko esanguratxoa daukagu goiz honetan Iratxe Sortzabal euskal presoak Guardia Zibilak 2001ean egindako torturen kasua berriro zabaltzea eskatu du. Audientzia Nazionalaren azken epaietako batean absolbitu egin baitzuten. Torturei erabateko sinesgarritasuna emanez, orain giza eskubideen behatokiak pausoa iragarri du, hilabeteak eman ostean epailen eta fiskalaren zain. Beraz, esandakoa Iratxe Sortzabal euskal presoak torturen kasua berriro zabaltzea eskatu du. Zaloa Badiola, egunon? Egunon Pegi eta egunon entzuleok baiala da Auzitegi Nazionalak gogoratuko dugu aurrekaririk gabeko absoluzioa eman ziola Iratxe Sortzabali. Absolbitu egin zuen 1995ean Irunen egindatoko atentatua akusaziotik eta aitortu zuen akusatuari tratu ankerrak eman zizkiotela atxiloaldian 2001eko martxoan Guardia Zibilak atxilotu zuenean 5 hilabete igaro dira ekin ofizialik eginda gabe eta Peiezuk aipatu bezala Sortzabalek berak eskatu du irekitako kasua berriro irekitzeko. Horrela aurreratu du giza eskubideen behatokiak balorazio ere egin du. Honen arabera eskandalua da epailek eta fiskalek ofizioz jardun ez izana epaibidez ezarritako gertakariak ikertzeko euren aurpegirik ukatzaileena erakutsi zala. Esan du giza eskubideen behatokiak datu bat ere gehitu du honek, Sortzabalek Frantziako estatuan zigorra bete ondoren Madrilen aurrez aurre izan dituen 3 epaiketetatik 2 absolbitu dutela. Estatuak bide guztiak erabiliz esleitu nahi izan dizkion egitatei buruzko egia. Ezarriz eta argigarria da gainera torturaren praktikak kondena larrian oinarri diren autoinkulpazioak erauzteko estatu tresta sistematiko gisa egiaztatzea. 3 epaiketa horietan euskal presoak Iratxe Sortzabalek berak jasandako torturak aipatu izan ditu. Aurreko hilabeteetan entzun izan ditugun bezala xehetasun nahikokin eman ditu gainera
adierazpenok, eta argi utzi du pasarazi zioten infernuarekin ezin zuela bere burua erruduntzat besterik elektrodoak gorputzean utzitako markak ukaezinak ziren, hala egiaztatu da, eta absoluziorako eta Auzitegi Nazionalaren irizpenerako erabakigarria izan zen, kontuan hartuko dugu Benito Morentin Auzitegiko medikuaren peritu txostena, nolabait ere aplikatutako oina zen eta orain arte jasandako ondorioan puzle hori osatu zuena, beraz esandako Iratxe Sorzabalek berak eskatu du berriro kasua irekitzeko, eta bestelako kontu bat ere badugu gaurkoan, 70ko hamarkadaren amaieran eta 80ko hamarkadaren hasieran Bermeoko Jose Done ikastetxean sexu abusuak jasan zituztela salatu zuten biktimetako 3 erreparazio prozesua amaitzea eta kalte ordaina jasotzea lortu dutela. Ikerketa eta erreparazio prozesu luze baten ondoren barkamen eskaera, kalte ordaina eta tratamendu psikologikorako finantzaketa jaso dituztela. Horrela adierazi dute biktimek beraiek. Guzti hauekin gelditu beharra dugu, eta baita egunaren nondek norakoak ere aipatuko ditu. Itxaso, Leon, egunon? Egunon pei, egunon entzulei ere, asteazken honetan Sidenorreko buru Jose Antonio Jainaga eta beste 2 inputatu Auzitegi Nazionalean izango dira Israelgo arma enpresa bati altzairuzko materiala saltzeagatik. Aitor Esteban Euskadi Buru Batzarreko presidenteak Sabino Arana Fundazioaren seminario bat irekiko du, artxiboak diktaduraren beste biktimak Frankoren heriotzatik 50 urtera izenpean. Sekretu ofizialen legeari buruzko hitzaldi batekin osatuko da ekitaldia. Eta Euskarari kanpainaren azken aurreko egunean Herrigorak auzolan ekimen erraldoi bat antolatu du San Fermin ikastolarekin elkarlanean. Iruñan hainbat kolektibok kontzentrazioa eta prentsaurreko egingo dituzte kalean bizi diren pertsonen inguruan eta ukatzen zaien gizarte babes sistemaren inguruan ohartarazteko. 2025ko azken hiruileko honetako Gipuzkoako etxebizitza merkatuaren datuak aurkeztuko dituzte gaur, eta EH Bilduk Bizkaiko eta Gipuzkoako aurrekontuak baloratuko ditu eta Euskal Autonomia Erkidegoko fiskaltzaren memoria ere aurkeztuko da gaurkoan. Nafarroan osasun batzordean Dominguez Kontseilaria hitzartu dute osasunbideko buruaren karguztea azaldezan. Bestalde, Alberto Martínez Araba Bizkaia eta Gipuzkoako osasun sailburuak Zumarragako ospitaleko bloke kirurgiko berriaren ezaugarriak azalduko ditu. Ekonomia kontuetan, ELA, LAB, SK, Steilas, Hiru eta Etxalde sindikatuek manifestazioa egingo dute Bilbon, lanbide arteko gutxieneko soldataren aldeko herri ekimen legegilea iritsiko da etzi legebiltzarrera eta horren atariko gisa. Gainera, ELA, LAB, Komisiones Obreras eta UGTek elkarretaratzea egingo dute Gasteizko lanbiden dauden 1200 langileen lanbaldintzen negoziaketen blokeoa salatzeko. Era berean, Bilabesen batzordea ere kontzentratuko da lanuzteen esparruan. Espainiako Kongresuan plenoa izango dute eta Pedro Sánchez gobernuburuak agerraldi berezia egingo du lehenengoa Juntzekin harremanak eten ostean. Kiroletan gaur goizean 4:30 finalerako material aukerak eta izango da Bilboko Bizkaia frontoian. Euskal selekzioa eta Palestinaren arteko partidaren astean gaudela, Palestinar selekzioaren entrenamendua jarraituko du Naizek Lezaman eta gainera Yasser Hamedekin hitz egiteko aukera ere izango dugu. Kulturarloan ere denetarik Neomakek Lasturak Orbain disko berria aurkeztuko du Bilboko Sinsorgan eguerdiko 12etan, Kepa Iribarrenen erleen azken ziztada eleberriaren aurkezpena ere jarraituko du Naizek eta Victor Morenoren biografia de la socialista Julia Álvarez Resano liburuarena ere Nafarroako parlamentuan. Ignazia Zabalo Nornai ilustrazioaren aitzindariaren gaineko erakusketa abiatuko da gaur abenduaren 18 arte Aiete kulturetxean, eta gainera asteazken honetan Gaua filmaren klipa estreinatuko dugu Naizen eta Naiz irratian. Guzti hauekin geldituko gara ere, eskerrik asko. Gero arte pegi. Eguraldia eta trafikoa Naiz irratian. Errepide dagokienez bada nabarmentzeko jazuerarik? Ohiko autopilaketak daude Bilbo inguruan, Leioan, Barakaldon eta Galdakaon pegi. Seguraldiaren nondik norakoak ere jasoko ditu Iker Ibarluzea. Ez da aldaketarik espero asteazken honetan eta hegohaizeak izpidea izaten jarraituko du. Goizean zeruari dagokionez berriz goi mailako hodei finak agertuko dira. Zeruari kolore zuriska emango diote, baina bat ere trabarik egin gabe eguzkiari eta eguraldi ederra izango da. Eta arratsaldean ere antzeko joera errepikatuko da, berriz ere goi hodei finak ugariak izango dira. Zeruari kolore zuriska emango diote, baina ez diote eguzkiari trabarik egingo, giro ederrak jarraipena izango du eguna amaitu bitarte.
Aipatu bezala hegohaizak protagonismo hartuko du eta oso zakar joko du, boladak oso gogorrak izango dira, bereziki lurraldearen ekialdean, hau da Gipuzkoa eta Araba ekialdean, Nafarroa iparpartean eta iparralden eta gehien bat Pirinioetan, horre boladak oso gogorrak izango dira eta benetan traba egingo du, haizegunak ez diren lekuetan ere boladak gogorrak izango dira, eta hegohaize honi esker temperatura minimoek eta maksimoek gora egingo dute, bereziki minimoak 12 eta 18 gradu bitartean arrendituko dira, eta bereziki kostaldean goiza oso epela izango da, maksimoek ere nabarmen gora egingo dute, eta Kantauriar isurialdean udasasoiko temperaturak ere izango dira, bertan 22 eta 25 gradu bitartean arrendituko dira, ego isurialdean aldiz 18 eta 22 gradu bitartean temperatura freskoenak ohiko den bezala, Araba eta Nafarroa erdialdean neurtuko dira, altuenak aldiz kostaldean. Informazioaren aria. Azaroaren 6tik 16ra, Ariak, erresistentzia istorioen zinemaldia, dokumental emanaldiak, solasaldiak, musika eta askoz gehiago. Hernaniko kulturarteko plaza feministan. Informazio gehiago, ariak.hernani.eus. Hernaniko udala. Euskotrenek jakinarazten du. Asteburu honetan planik baduzu, Euskotren duzu. Gaueko zerbitzu bereziak larun batetan, kezkarik gabe gozatzeko. Informa zaitez ordutegiei buruz Euskotrenen webgunean edo gure aplikazioan. Euskadi ondo mugitzen da. Euskotren, Eusko Jaurlaritza. Badator Hernani komik. Hernaniko zer? Victor Hugoren drama historiko ospetsua? Iraultza erromantikoaren leherketa markatu baitzuen. Honako honek erromantikotik bazeukan bai, baina dramatik gutxi. Izen bereko Josep Verdiren konposizio arrakastatsua bestela? Venezian estreinatua, historiako lehendabiziko opera grabatua izan dun. Otz. Ze hostia ospatuko da orduan azaroaren 21 eta 22an Hernaniko atsegindegi plazan. Jakin nahi, tira. Hernani komik, 4. edizioa aurten. Aurkezpenak, erakusketa, azoka, kontzertuak, zirriborroka, bertso marrazki afaria, sariketa, latza. Zatoz, zu ere, Hernanin azaroaren 21 eta 22an. Antolatzailea, Hernaniko udala. Informazioaren aria, naiz irratian. Goizeko 9:00 eta 4 hemen jarraitzen dugu, naiz irratiko informazioaren arian, analisin mailaren tenorean eta gaurko honetan Ane Urkiri, Amaia Arbeo eta Laura Mintegirekin. Aipatu dugu 9:00 pasata zirela, Iratxe Sortzabalek iragarri duela torturen kasua berriro irekitzea eskatu duela. Hain zuzen giza eskubideen behatokiaren bitartez jakin dugu honen berri eta esan dute behatokiko kidek eskandalua badela. Epailek ala fiskalek ofizioz pausorik eman ez izana eta baita salatu dute ikuspunturik ukatzailena ere mantendu egin dutela. Horixe behatokiaren adierazpenak eta gogora ekarriko dugu, Iratxe Sortzabalek Madrilen izan dituen 3 epaiketetatik bitan jada absolbitua izan dela eta absolbitzeko arrazoi nagusi ere izan da, tortura hoiek onartu dituztela epailek, orain aldaketa handia izan zen, orain artean ukatu izan direlako tortura hauek, eta, jakin nahi dut, balantze azkar bat egingo dugu. Laura, nola ikusten duzu kontua? Ikusten dut hemen gehiagikeria asko egin direla terrorismoaren koberturarekin. Hau da, egia da, gatazka armatua egon izan dela hainbat urtean Euskal Herrian, baina horren arira eta horren aitzakiaz
gehikeria asko egin izan dira, bestela agian gertatuko ez zirenak. Esate baterako, komunikabideak itxi, edo kazetariak kartzelaratu, edo kutxazain bat erretzeagatik, beste donon ganberrada bat izango litzatekena, edo zigor txikia eukiko lukeena, hemen igual 15 urteko kartzelaldi zigorrarekin zigortu izan da, ez? Orduan, disidentzia politikoa isilarazi da, horretarako hainbat metodo eta hainbat baliabide erabili izan dira, eta horre guztiak estali egin du zegoela gatazka politiko bat eta gainera gatazka armatua. Orduan, horren arira, hainbat eskubide sozial eta eskubide politiko ukatu, enoratu eta zanpatu egin izan dira, eta orduan, orain hori guztia agerian ipintzen denean, orduan kostatu egiten da. Kostatu egiten da, ze gizarte osoa oso kontziente izan da nola hori guztia gertatzen ari zen, baina, terrorismoak justifikatzen zuen. Baina horren atzean, bazegoen ere disidentzia politikoa suntzitzea. Eta desegokiak ziren metodoak erabili izan dira. Eta gehiagikeria izugarriak egin izan dira, beste edonon eskandalagarriak izango liratekenak. Baina hemen ustekabean pasatu direnak. Amaia? Uste dut, hemen makinaria oso bat jarri zela martxan Euskal Herrian antolatuta zeuden, eta inkluso antolatuta ez zeuden, baina termino batzuen bueltan mugitzen ziren jende bat isilarazteko, eta sekulako represioa bizi izan du Euskal jendarteak, eta saiatu izan dira hau eskutatzen, eta pizkat Laurak botatzen zuen bidetik, eta inkluso gaur egun ere ikusi dezakegu nola saiatzen diren Euskal Herrian historia diren urte askoren balantze bat egiterakoan errelato bakar bat gaientzen, ezta? Eta horretarako erabiltzen dituzte mekanismo ezberdinak. Alde batetik, perfil batzuek eta Euskal Herriko pertsona batzuek bizi izan duten gehiegikeria ukatzea, eta beste alde batetik, errelato bat zabaltzea, izan azken aldian etako infiltrazioen baitan pelikulak ateratzea, izan orain selektibitatean ere historiako arloan hainbat urte gehitzea eta pizkat hor ere funtzio batekin errelato bakar bat zabaltzeko eta iruditzen zait oso kezkagarria uste dudalako ari dela transmisio ariketa oker bat egiten eta transmisio ariketa hori dela errelato bakarra bermatu eta blindatzearena. Hane, zure ikuspuntuara ezagutu nahi dugu. Bai, hemen nabarmentzeko, Pegi zuk aipatu duzu duela hilabete batzuk absolbitua izan zela Iraitxe Sorzabal, eta behatokia berak ere nabarmentzen dugu berez ofizioz juez eta epaiek hartu beharreko prozesu bazala, ez? Berriz ere kasu hau irekitzea, eta azkenian Iraitxe Sorzabal behatokiaren babespean aurkeztuko da, baina nabarmentzen dugu hori, ez? Zerbait evidentea edo behintzat epaiketa batek berrestu deu torturapean egin zituela deklarazio horiek eta tortura kasu horiek ikertzeko kasue irekitzea hartu behar izan dugu Iraitxe Sorzabalek beak berez antza prozesu izan beharko zanean ofizioz irekitzea ez berriz ere isildu nahi horretan edo epai bat pixkat gehiegi ez nabarmentzeko edo isilpean pasatzeko erabaki horretan hemendik ere bai txalotu behar, txalotu edo ez dakit nik uste hausarte izan behar dela ere bai, sufrimendua horre ongo dalako, baina kasu honetan bide baten irmo dabil bai behatokia eta bai Iraitxe Sorzabal eta behintzat justizia eta erreparazioa egiteko
bide horretan eskatu dugu Audientzia Nazionalian tortura kasu hauek ikertzeko kasua irekitzea eta hori nabarmendu nahi ez, berez ofizioz ireki behar zuenak, azkenean norperak irekitzera behartu edo eskatu behar izan duela. Bentsen utziko dugu aipagai hau, izango dugu ondorengo egunetan honi buruz hitz egiteko tarte gehiago, eta esango dugu bestelako kontuei dagokienez, uda honetan Euskal Herriko ordezkaritza batek, OMAL, Latinoamerikako multinazionalen behatokiarekin, Guatemala, Honduras eta El Salvador bisitatu dituztela, mehatzaritza metaliko eta honen ondorioak pairatzen dituzten tokiko komunitateak ezagutzeko. COP30 goi bilkura hasi berria dagoen honetan, gogora ekarri nahi izan dugu, bisitaldi honetan aipatu zirenak, eta naizetik Ibai Azparren lankideak ordezkaritza honekin egin zuen bidaia. Egunon, Ibai? Egunon. COP30 goi bilkura hasi berri da, ezakit, egingo zenuke loturarik OMALekin egindako bisitarekin? Testuinguru globalean, metalen mehatzaritza lehen mailako fenomeno politiko eta ekonomiko gisa edatzen ari da, ez? Metalen eskariak gora egin du, adibidez, kobaltoa, litioa, nikela eta bereziki lur arraroak, ez? Ekonomiako egungo sektore nagusiak bultzatzeko, energia berriztagarriak, ibilgailu elektronikoak, gailu elektronikoak, eta batez ere armak ere, ez? Eta laber, urrearen nazioarteko prezioa gora egin du, eta urrea ere ateratzen zuten, bi meategi ere ikusi genituen erdialdeko Amerikan, eta nik uste hori dela lotura, ez? Egun, lur arraro hauek eta metal hauek estraktibismoaren ardatz bihurtu direla, eta horregatik garrantzitsua dela zonalde horiek ere analizatzea, ez? Ordezkaritza honen parte ere izan da. Maria Ortega, Argia Astekariko kazetaria. Eguna, Maria? Egunon. COP30 bilkura hasi berri dela aipatzen genbiltzan. Zuk ere egingo zenuke loturarik OMALekin egindako bisitarekin? Bai. Egia da, Ibaike oso ondo azaldu du. Ez da gukane ikusi genituenak, argi eta garbi, OMALeko kideek aipatzen duten, beraik esaten dute kapitalismo berde oliba, edo esaten diot ez da orain trantsizio ekologikoaren bogan dagoenez, orain da dena trantsizioaren alde egiten ari garen movimentu guzti hauetan, guk horren behaldea ikusteko aukera izan dugu, eta ikusten da, ze bazakeria eta ze muturreko pobreziara eramaten dituzten gure kokatzen ez ditugun herrialde horiek. Ibai, aipatu duzu termino esanguratsua, Guatemala, El Salvador eta Hondurasen ikusitakoa deskribatzeko edo behintzat definitzeko estraktibismoa. Nola azalduko zenuke hau? Nik uste garrantzitsua dela, mehatzaritza ez dela bakarrik ingurumen arazo bat, ez? Arazo politiko bat da. Eta orduan banalizatu behar da, nork erabakitzen duen zer ateratzen den, zertarako, eta noren kontura, ez? Nik uste lurralde bakoitzean bi ereduen arteko borroka edo talka bat dagoela, ez? Lurra hauek negozio bihurtzen duten korporazioena eta bizitza ondasun komun gisa defendatzen duten komunitateena, ez? Zentzu horretan, herrialdeko Amerikako resistentziekin egoteko aukera egon ginen, izan genuen barkatu eta ispilu eta ikasgai dira, ez? Oraindik ere gauzak aldatzeko gedien erreak daudela erakusten dute, eta dena benetan aldatu dadin. Eta, Maria, ezakit, izan zenuten aukera mehatzetan edo eta enpresekin egoteko, ezakit, ikusita realitate hori bazuten argudiorik edo beraien burua justifikatzeko? Egia esan, talde mardula joan ginen amendik eta autobusez eta mugitzen ginen handik, eta orduan segurtasunaren izenean ez ginen ez da larregi hurbiltzen enpresetara. Alegia, bai ikusi genituen kanpotik eta horrela, baina sartzeko aukerarik ez genuen izan. Bagenekien ez genuela izango aukerarik, Ze, ez dakit ezaguna egin zen justo enpresa horietako bat, El Estorren nagoena Guatemalan,
famatu egin zen, zuzen ere, argian bertan egin genuen elkarrizketa batengatik, ez dakit gogoratuko duzuen, baina bertako gehiegikeriak eta bertako biztanlerien aurkako erasoak salatzen zituen kazetari bat elkarrizketagatik argia bera salatu zuten. Eta kalte ordainak eskatu zizkion enpresarek, Phoenix enpresak. Orduan, genituen aurrekariak eta batentu handiz ibili ginen hango enpresekin harremanetan jartzeko. Beraz ez, gobernuekin bai, ministroekin inkluso eduki genuen aukera eurekin berba egiteko, baina enpresekin zuzenean ez genuen izan inungo interpelaziorik. Gogoan dugu, salaketa hori, elkarrizketa ere egin genuen, baina bide batez, probestu behar dugu aukera, indemnizazio eskaera horren amaiera heldu zen, edo nola edo bukaerarik izan du prozesu horrek? Bai, gogoan izango duzuen moduan, elkarrizketa hori eta gero salaketa edo, indemnizazio eskaera hori heldu eta gero, argiak bi bide zituen, ez? Pixka bat perfil baxu bat aurrera eraman eta indemnizazio hori ordaindu edo bintzat prozesu bat isilpean eraman edo hau salatu eta, kideek hori egitea erabaki zuten, prentsaurreko famatu ura eman zuten kazetaritza ez da delitua eta lelo horren baitan, eta nik dakidan arte bertan bera geratu da ez du aurrera egin prozesu horrek beraz. Batzutan ikusten da protestak merezi duela. Hori ere gogora ekarriaz, aipatuko ditugu zuen piezetan, aski esanguratsuak izan diren termino batzuk, aipatzen zenuen zuk Maria segurtasunaren izenean, baina horren bistako ere badira, zuek erabilitako termino batzuk, esaterako, Ibai, zure pieza batean irakurri ahal izan dugu, egungo ereduen baitan transnazionalak, autoritarismoa, ala krimen antolatuak bat egiten dutela. Termino gogorrak dira hauek, zer ikusi duzu bertan hau idazteko? Lehenik eta bien esan behar da, patroiak hiru herrialdeetan antzekoak direla, ez? Gobernu autoritarioekin batera jarduten duten korporazioak, gehienak estatu batuetakoak edo Kanadakoak ere, zigorgabetasun juridikoa eta legezko eta legezkanpoko boterekin aliantza bat krimen antolatua barne, ez? Eta inpaktuak beti berdinak dira, ez? Ingurumen suntxipena, gizarte unaren haustura eta ultze demokratikoa. Hala ere, aipatu behar da, Guatemala eta Hondurasen, orain gobernu progresista gaudela, progresistak kakotxen artean, baina ez dutela almenik leku hauetan jarduteko, ez? Izan ere, estatua ez da iristen leku edo sektore batzuetara. Adibidez, Guatemalako lestorren, Maiak etxi herriko hainbat kideekin egon ginen, eta gogoratzen dut adibidez, nikela ateratzeko Phoenix megaproiektuaren aurka zeudela, eta askok salaketa jarri zituzten Kanadako justizaren aurrean, enpresaren segurtasun langilek egindako sexu indarkeria delituengatik eta lider komunitario bat hiltzeagatik ere. Maria, zure kasuan irakurri ahal izan ditugun terminoak badira heriotza eta bortizkeria, narkotrafikoa eta ustelkeria. Bai, Ibaik esan duenaren aritik, ezta? Hemen nik uste dut erdialdeko Amerikan ari gara berbetan, baina abizenak ez dira hangoak, abizenak edo Europarrak edo Estatu Batuar eta Kanadarrak dira, ez da? Orduan transnazionalak daude barruraino sartuta eta hor lortu duten botere faktikoak estatuak baino estatuen gaindi daude. Bortizkeria handiko lurraldeak dira, gogoratu behar dugu erdialdeko Amerika, justo Guatemala ez, baina Honduras eta El Salvador historikoki urtero munduko herrialde bortitzenen artean egoten direla, gerrarik gabeko, gerra formalik gabeko herrialderik bortitzenak izaten dira bi horiek. Orduan, testuinguru horretan, estatuek, El Salvador momentu honetan salbuespena da, baina estatuek ia ez daukate zer eginik, Ipar eta Hego Amerika arteko kanala da, kanal oso estua. Orduan, narkotrafikoak ere presentzia nabarmena du. Argi dago, Estatu Batuetara doan kokaina gehiena Hondurasetik eta Guatemalatik pasatzen da. Beraz, hor dauden botere faktikoek, estatuek ez dute zer eginik horrekin, eta horren aurka altzeatzen den edonork, bortizkeria eta eriotza besterik ez dauzka horregatik termino horiek.
Horre baitare adibide zehatzare jarri duzu, Maria, zure reportaian Juan López aktivistari buruz hil egin zuten. Jakin dugu, nortzan López eta ea bere heriotza ikertu ote den? Juan López zan Honduraseko Tokoa udalerriko lider bat, buruzagi ambientalista bat, era kontua da, Tokoan dagoela, Tokoan sortu zuten lehenik eta behin, mehatzaritza enpresa bat, eta gero alboan jarri zioten ateratzen den mea hori prozesatzeko planta peletizadora bat izaten diote, eta alboan jarri dute zentral elektriko bat, bai, hau hornitzeko. Orduan horrek ekarri duen inpaktua komunitatean da, itzela. La kontua da, gainera, enpresa horiek babestutako zona batean sortu direla, legez debekatuta dagoen zona batean. Baina, argita garbi izaten ziguten omaleko kideek eta hau ikusita dagoela eta badaude probak hori erakusteko enpresa honek narkotrafikoarekin harreman zuzenak dituela. Eta Tokoako alkatetzak eman dituela baimenak eta onartu duela narkotrafikoarekin lotuta enpresa honek euren lurrak ustiatzea bortizki. Orduan Juan López izan zen, horren aurka agertu zen pertsonetako bat, edo ahots nagusietako bat, eta berak hain zuzen ere alkateari leporatu zion, narkotrafikoarekin harreman zuzen horiek zituela eta babesten zuela. Eta handik egun gutxira hil agertu zen. Eta oraintxe da urtebete hil zutela, eta gu dakigunetik ez dute prozesu judizialik martxan jarri, ez ezer, eta bertako komunitateko kideen aldarrietako bat, hori izan. Juan López aparte beste 200 ekintzaile ekologista hil dituztelako Hondurasen, eta kuriositate moduan, justo planta hau, mehatze hau ezarrita dagoen parke natural hori bere izena da hil zuten beste ekintzaile baten omen ezarritakoa, Carlos Botaderas, bera 1987an hil zuten baita ere. Orduan, ez da kasu isolatu bat, esan moduan 200 gora ekintzaile hil dituzte ja Hondurasen, eta beste herrialdeetan datuak ez dira zehatzak, baina badakigu egon badaudela. Jakin dugu baita ere ustiatzen diren metal horiek nun izaten ote duten helmuga, eta baita Europako edo Euskal Herriko enpresa hauek horre espolio honetatikan sortutako baliabideak erabiltzen aldituzen, Ibai? Adibidez, 2012an adibidez, Phoenix megaproiektuan, 2012an Solgoi enpresa ire zabaleko meategia ustiatzen hasi zenetik, herritar Suitzan egoitza duen Errusiar multinazionalaren aurka altxatu dira bertan, Izabaldakoaren ondoan. Orduan kasu arraroa ez da, 2004an adibidez enpresa honetan Solgoik 24 orduz jarri zuen martxan, urteko 375 egunetan, Ukrainiako bere lantegietara bidaltzen duen nikelaren erosketa masiboa gauzateko, ez? Orain ja aldatu dute Ukraina eta Rusiaren arteko gerra dela eta, baina kasu guztietan pantoiak berdinak dira, ez? Azkenean estraktibismoa herrialdeko Ameriketan gauzatzen da, baina gero urrea, nikela, oksidoa bande baldean, ez? Amaitzen da. Eta Maria, esango zenuke, zuek bizitakoa eta ikusitakoa badela, mendebaldeak ikusi nahi ez duen errealitate bat? Bai, eta gainera areago esango nuke, gero herrialde horietako errealitatea pixka bat eurei aurpegiratzen dugula bai izango nuke. Esan nahi dute, ez gara kontziente ze puntuteraino gure bizimailak eta kapitalismoak eragiten dituen bizitzako gabezia horiek eta bordizkeria horiek, baina gero egia da, askotan aurpegiratzen zaiela, horrelako estatuei, ongizate estatu bat ezin dutela sortu, ez da? Bai, guztiz, gure bizimaila mantentzeko ezinbestekoak dira, eta ikusi besterik ez dago ze material ateratzen duten. Material guzti horiek argi eta garbi, trantsizio ekologikoa, eta Ibaik izan duen moduan, armagintzan eta guzti horietan erabiltzen dira, eta argi dago norra adierazten da nortik, ez dira eurek.
Ibai? Eta zentzu horretan, gehitu nahiko nukela da, erantzukizuna partekatua dela, ez? Guatemalan edo Hondurasen ateratako mineralak gure eskuetan, gure telefonoetan edo autoelektrikoetan, eta ez bakarrik Guatemala edo Hondurasen, baizik eta ere Afrikan edo kakotxa eta hirugarren munduko hainbat herrialdeetan ateratzen diren materialak, gure eskuetan amaitzen direla, ez? Eta Euskal Herritik borroka horiei laguntzeko, enpresak salatzeko eta zigorgabetasun korporatiboa eragotziko duten nazioarteko regulazioak eskatzeko bete beharra dugu, ez? Baina baita ere gure kontsumo eta garapen eredu propioa birpentsatzea nik uste garrantzitsua dela, ez? Beste herri batuen ustiapenean eraikitzen den trantsizio ekologikoa, ez da trantsizioa kolonialismoaren jarraipena baizik. Guzti hauekin gelditu beharra dugu, Ibai Azparren eta Maria Ortega naiz eta Argiako kazetariak, mila esker, zuen esperientziaren berri emateatik goizonetan. Mila esker zuri. Eskerrik asko zuei. 2 minutu gelditzen zaizkigu goizeko 9:00 gutxi izan daitezen, aipatuko dugu bizitako hauek, baina bereziki zer nolako errealitatea daukaten, Guatemala, Honduras, El Salvadorren, zehazki mehatzaritza metalikoaren bitartez. Galdetzen genien, elkarrizketa amaitzeko, ea hau ote den mendebaldeak ikusi nahi ez duen errealitateetako batane? Nik uste dut Ibeirek gakuan eman duala, ez? Azken hausnarketa honetan. Gure garapeneako beste batzuk ustiatu behar balin badeu, da beste batzuren giza eskubide guztiak espadeu errespetatu biharrez, zertan gabiz, ez? Hori kolonialismoaren parte da, eta nik uste herrialde aberatxe beti topatu izan dugu, herrialde lurrean aberatsak diran herrialde horiek bere aberastasuna handitzeko, eta aipatu duena zerbait egin badaiteke hemendik eta salatu badaitezke enpresa horiek non inolako zigorri gabe ustiatzen duen lurrak eta aprobetxatzen dian herritarrekiko egin behar dugu, baina horretarako hausnartu behar gure kontsumo eredua, eta nik uste dut hori dela zaila, ez? Gure garapena frenatuko deu ikusten deunean Afrika edo Latinoamerikako errealitate horiek oso urrun, ez? Gureak ez balira bezala, gure mundu izango ez balira bezala. Kezkadakat askotan empati hori ez deun galtzen, ez? Nola beste herrialde batzuk ikusten deun gure mundu berdinean edo gure realitate berdinaren parte izango ez balira bezala, eta ikuspegi hori aldatzea funtsezko izango da guzti hau salatzeko, gure kontsumo eredua frenatzeko, eta herrialde hauek edo herrialde hauetako herritarrek benetako bizitza duina izan dezaten, eta ez zeotia aipatu dugu, ez? Botere faktiko batzuen kontrolpean, ez? Izan enpresak, izan narkotrafikoa, zurrunbilo horien bueltan, beraiek ere suposatzen dut bakoitzaren norberaren bizitzaren individualismo hori ere auspotzen doala, eta bertan enpresa hauen aurka dauden eragile dinamika horiek indartzea ere zaila eukiko dugu, azkenean kapitalismoak horretara eramaten digulako, ez? Norberaren bizitzan pentsatzea, guk gurian pentsatzen dugu, mendebaldeko ikuspegitik, sekula ez geha jarri Guatemalar bat nola bizi den, ez baldin bada bertara bideiatu deula, edo kasu honetan Ibai eta Mariak ekarri diguten artikuluetatik, eta nik uste dut birpentsatu egin behar deula, baina benetan ze hau aipatutakoa ez da gauza berria, kolonialismoaren beste adar bat da, eta zoritxarrez kolonialismoaren adar honetan guk, kasu honetan, kolonizatzaileak gara. Amaia?
Bat nator anerekin, uste dut, herrialde batzuk esponentzialki garatzen eta berazten ari den bitartean, beste batzuk zein handi batean odolusten edo badakigu nolako baldintzetan ari diren lehen gai horrek ateratzen. Eta uste dut hor egin behar dugun ariketa bat dela, eta ez da erraza, eta apur bat hanek botatzen zuen bidetik, gero eta gehiago dago individualismoaren kultura eta behar pertsonalena, eta zaila egiten da ariketa hori egitea, baina uste dut egin behar dugula ariketa pertsonal bat, pertsonala politikoa delako eta pertsonala kolektiboa bihurtu dezakegulako, ditugun kontsumo ereduen inguruan. Informazioa eduki badaukadagulako, nahi izan eskero eta aztertzen jarri eskero, eta uste dut ariketa pertsonal horrek dimentsio kolektiboa hartzen duela, eta hori dela guk norbanako moduan eta kolektibo moduan egin dezakegun ekarpena. Laura? Bai, bat nator Anek eta Maiak esandakoarekin, ez? Hau da, kolonialismo ekonomiko berria, garai batean formazio oso marxista jaso genuen unibertsitatean, eta orduan oso dituta geunden ikustera mundua ikuspuntu horretatik, ez? Hau da, nola mobilizatzen dira indarrak, botere guneak, kolonialismo politikoak zer sekarren azpian, eta oso dituta geunden ikusten ekonomia dala, neurri handi batean, hori guztia mugiarazi egiten duena, ez? Hau da, inolako baliabide naturalik edo lehengairik ez doakan herriak, askoz ere arrisku txikiagoa du inbaditua izateko edo boterekeria pairatzeko, ez? Eta gari berean ere esan egiten zen, non ez da egon estatu kolperik. Estatu batuetan, eta zergatik, estatu batuetan ez dagoelako estatu batuetako enbasadarik, ez? Orduan, estatu batuak ohitu gaitu, zer nahi ura hartu, eta ez da ere disimulos egin, ez da ere erosten dozulako planta egin ere, ez? Hau da, ez dut esango beste superpotentzia handiek ere askoz ere hobeak direnik, baina gutxienez bestelako planta egiten dute. Hau da, beraien influentzia politiko eta ekonomikoa herrialde batera eramaten dutenean, eta Afrikan ikusten ari gara, bai Errusia eta bai Txina nola sartzen ari diren, bestelako planta egiten dute, ez? Hau da, ez horren beste estatu batuaren metodologia, estatu kolpea ematea eta norberaren txotxongiloa ipintzea gobernuan, baizik eta sarbide komertziala egin, egia da influentzia politikoan ere eragin egiten dela, baina bestelako moduak erabiltzen dira, ez? Ez dut esango guztiz zilegiak eta garbiak direnik, baina Txina ikasten ari da oso ondo, nola edatu bere influentzia eremua, bai Asian eta bai Afrikan batez ere, eta helburu berberarekin, hau da, lehengai horiek edo lurralde arraroak edo behar dituen baliabideak eskuratzeko. Finean ekonomia, eta finean ikuspegi marxistak argitzen digu mugimendu politiko hori guztia, ez? Aipagai honekin amaitzeko egingo dizuete galdera paralelo bat, elkarrizketa hasi dugulako COP 30 buruz hitz egiten, honen inguruko lotura eskatu diogu bai Maria eta bai Ibairi, eta jakineko nuke, ea zuek ikusten ote duzuen behintzat paralelismorik edota kontsumoa bezala, baita ere, greenwashinga ere egon daitekenik COP 30 baitan, zein justu COP 30 aipatzen baldin bada, eta aldi berean, harako adibide hauek aipatzen ez baldin badira, ez dakit soluzio handirikan, akaso ez da egongo, hane?
Lehen aipatu detena, gure garapenerako eta gure trantzizio ekologikorako beste herrialde batzuk zanpatu bihar baldin badeu, ez dakit zilegidan. Ez dakit zilegidan, ez da zilegi, eta horrek ekartzen deu hausnarketa global bat ez izatia gure klima aldaketarako, borroka horretarako beste herrialde batzuk zulatzia, eta lehen esan detena mundu berdinean bizigea, parekoak gea, eta izetarako ez digu balixoko horrek. Hala ere, pauso badako kopo tamar bat bezalako zerbait egotia, merezi dualako bai klima aldaketaren inkuruko hausnarketa bat, ez? Nik uste dut atzera bueltarik ez dakan kontu bat dela, zer iso hartu bihar dela, eta baina esan dakoa. Benetan izan bihar da, benetako urratsak ematea ez soilik guk, edo gure energia nola kudeatuko dugun, baizik eta mundu global osoko energia hori nolako izango dan. Horregatik, akaso izan daiteke hau ere beste greenwashing ariketa bat, baina munduan ikuste dute oso zail dauala, hainbeste adardoz irekita hainbeste arazo, eta arazo horiek kudeatzeko moduan gehien bat ere arazoa, esan dakoa, gure trantzizio ekologikoa konponduko deu, baina ezago importa Afrika eta Latinoamerikako lurrekin zer egiten deun. Baina botere harremanak ere horrelakoak dira, eta honek merezi deu benetako aldaketa bat. Baina aldaketa honetan, modu honetan hasi da, eta orain atzera buelta egitiak, orain esatia, Guatemalako lurrak ez zulatzia, kobaltoa edo nikela esateatzeko, eta horrekin ez egiteko gure trantzizio ekologikorako beharrezkoak diren mineral hori ere oso zaila ikusten dutela. Orduan esango nuen, arazoa benetan handia dela, globala dela. Ez dakit zerbait argituko doan kopo eta marraue honek, baina ikusten dut ere bai, benetan beharrezkoa dela, honetan hausnartzia, baldin eta espadeu nahi, beste orain ere areagotzen ari dan mezu horiek areagotzeko klima aldaketa gezurra dela eta ez gozela arriskuan ez. Orduan, nik uste dut mundua benetan ahaztuta dauala, eta nahaz pila horretan zentzu hartzia eta kontraesanik ez edukitzia iruditzezat are eta zailago. Burura torri zaidana da, horre, kantuak esaten du, zeinan ekeza den euskalduna izatea, zeinan ekeza den ere munduko herritarra izatea, hainbastea hausnartu behar dugularik. Eta ekologista, eta feminista, eta euskalduna, eta beretan egisa da, hartzen desunian gizarte honetan pentsamendu bat, kontraesanik ez edukitzea oso zaila da, eta egisa da bakoitza bere borrokak aukeratu behar doala ere esaten dela, baina hein handi baten ez dugu hobetuko borroka guzti horiek espadeu barneratzen. Orduan, oso zaila egitezan herritar batek horiek guztiak barneratzea, baldin eta agintariek espadeu egiten. Eta agintariek dabiz, oraintxe kopo eta mar, oraintxe, ez dakize arazo hori buelte emateko beste jardunaldi edo hausnarketa bat, baina benetan goza hausnartzen munduko herritar guztien onurarako hori da kasalantza. Galdera hori horrutziko dugu. Goizeko 10 gutxi dira eta azken aipagaiari ere heldu beharra diogu. Izan ere, benetako ipuina izeneko iritzi artikulu argitaratu berri du, naiz eta garan Larraitz Ugarte abokatuak, eta epaiketa baterako errezagoa izan zela urdua, gaztelera itzulpena burutuko zuen itzultzaile baldortzea, euskara gaztelera itzuliko zuena baino irakurri dezakegu bertan. Gurekin daukagu Larraitz Ugarte, egunon? Egunon. Hasteko nolako zabalpena izan du iritzi artikuluak eta nolako erreakzioa jaso dituzu? Zabalpenari buruz zuek igual ni baino datu gehiago izango dituzu, baina, ni baditut lagun batzuk eta ezagun batzuk eta, arretaz irakurtzen dutela igandian papereko gara, eta gero igande gauian ere naizen ere sartzen diranak, eta, hoien bitartez jaso ditudan kritikak onak dira.
txarrek ez diate idatzi, imaginatzen dute ongo direla ere, baina horiek ez diate idatzi. Idatzi didatenak onak eta, bueno, ikusten dutena da oso esanguratsua dela, ezta? Batzutan gauzetaz hitz egiten dugu oso modu abstraktuan, euskara aurrera doa, atzera doa, administrazioan euskararekin arazo bat daukagu, baina bueno, gero hori oso zaila da estadistika hotzekin eta erakustea zer dan, ezta? Eta orduan, duela aste batzu gertatu zitzaidan kontu bat izan da, eta adibide batekin isladatzia zein den euskararen egoera justizia administrazioan zehazki. Zure baimenarekin irakurriko diegu entzulei benetako ipuina iritzi artikulua zara. Bai, irakurriko diegu. Duela egun batzuetako guardia batean tokatu zitzaidan. Beste abokatu askok bezala, genero indarkeriako txandak eta atxilotu hartatzeko txandak egiten ditut. Egun horietako bat zen, telefonoa beti eskura. Dei bat, ertzaintzaren komisariatik, gazteleraz maizegi bezala. Neska Pakistan bandar bat dutela bertan, salaketa jartzeko laguntza behar duena, baina arazotxo bat dagoela. Neska euskaraz konpontzen da, baina gazteleraz nahiko xelebre. Barruan halako poz batek hartu nau, ez egoeragatik beragatik noski, neska honek euskaraz mintzatu nahi duelako baizik. Zortea izan du, txandan abokatu elebiduna tokatu zaio, bestela, biktima bezala ez du euskaraz hartatua izateko eskubiderik bermatuta. Banoa eta ertzainak euskaraz hitz egiteko joera falta duela nabari den arren, egiten du esfortzua. Eskertua nago, ez baita maizegi horrela. Neska entzutea marabila bat da. Amak urdua eta ingelesa soilik egiten du. Berak amarekin urdua, nik amarekin ingelesa eta gure artean euskara, bertakoa. Paperak bete beharral ere eta horiek elebitan badaude ere gaztelerako joera dute. Salaketa amaitzear dagoenean galdera. Ea hurrengo egunerako itzultzailerik behar duen, urdukoa. Berak ezetz, berak euskaraz egin nahi duela. Badio ertzainak. Behin eta berriro galdetu ondoren, bale, eta formularioan euskara itzultzailearen utxunean klik egin du. Izenaren eta hizkuntza eskakizunaren artean ez dago korrelaziorik eta harrituta begiratuko dute asuntoa Eusko Jaurlaritzako estatistikak egiten dituztenek. Ez da autu politiko bat izan, erabaki natural bat izan da, eta argi esplikatu du. Hobeto esplikatzen naiz euskaraz, kitxo. Biharamunean goizeko 9:00 instrukzio epaitegian dugu zita. Erasotzaileak urduko itzultzailea behar du, eta itzultzaileak deitu behar dituzte beraz, euskarakoa eta urdukoa. Denbora aurrera doa mantxo, neskak amarekin urduz, amak nirekin ingelesez, eta neska eta ni jo eta zu euskaraz, salaketaz eta bizitzaz. Gela berezi batean gaude isolatuta eta epaitegiko langilean arrastorik ez da. Ohituta gaude egunero epaitegietan gabiltzanok zain egotera, baina herritarrek ez dute hori merezi eta are gutxiago biktimak direnean. Amaikak emanak galdezka hasi naiz. Urduko itzultzailea aspaldi lortu dute. Azpikontratatutako enpresa batek mundu guztiko itzultzaileak ditu. Georgiarrak, arabiarrak, arabiara dialekto ezberdinekoak, urdu, errusiar, menua ikaragarria da. Baina euskarazkorik ez dago, eta administrazioak eskaintzen duena, bat edo biei daude, jubilatuta, bajan edo beste nonbait, bila jarraitzen dute. Berriketan jarraitu dut. Zer pentsatuko ote du, ingelesa hain ondo menperatzen duen amak herrialde garatu eta modernoa zela suposatzen zuen lurralde honetaz. Ordubiak kurtzoan etzanak eta gosegara guztiok. Urduko itzultzailea asper-aspere egina, baina euskarazko itzultzailea missing, esplikatzen dio Tamari. Atera naiz berriro gelaskatik. Neskak euskaraz egitea derrizgorrezkoa den galdetu diodanari bota diodan begiradarekin otzanduta aldendu da. Benetan gerra batean sartzen ari naizen sentsazioak inbaditzen dit gorputza. Neska honek euskaraz deklaratuko du eta kitxo. Hala nahi duelako eta eskubidea duelako eta ni bere interesak defendatzeko nagoelako. Eta noski bordea naiz estremista esango dute APK urteak hemen emanarren euskaraz kaixo ere esaten ezakiten funtzionario batzuek. Alternatiba bila hasi gara. Bi aldeen abokatuak euskaldunak gara. Biktima euskalduna da eta epaileak esan du berak ere badekiela. Fiskala ez da azalduko. Orduan atrebentzia bat izan dut eta galdetu ea zergaitik ez zukun deklarazio euskaraz egiten. Epaileak ezetz gazteleraz klabatu behar dela eta itzultzailea behar dela bai ala bai. Azkenean epaitegiko langile batek itzultzaile ofiziala izan ezarren bere burua eskaini behar izan du deklarazioa itzultzeko. Ia 3 direnean pasagara deklarazio gelara. Neskari galderak gaztelaniaz egitea eta berak euskaraz deklaratzea hobetsi du epaileak.
denbora aurrezteko. Nire txanda iritsi denean, euskaraz hasi natzaio galdezka eta epaileak gazteleraz galdetzeko eskatu didatenean esan diot izugarri nabari dela galderak gazteleraz egiten zaizkionean, gazteleraz erantzuten saiatzen dela eta asko zokerrago espresatzen dela eta deklarazioetan matitzak eta hitz egiteko moduak izugarrizko eragina duela sinesgarritasunean besteak beste. Ze gaztelerazko galderak ez ditu berdin ulertzen eta euskaraz itzultzen aritu behar izan natzaio. Epailea isildu egin zait, ezakit nire ikuspegia konprenitzen duelako den edo sentrarik nahi ez zuelako. Eskertu diot eta euskaraz mintzatzen gara nire bezeroa eta ni. Azal kolorea iluna du, jatorri atzerrian, baina bera bere euskalduna da, euskal herritarraz gain eta alde izugarria dago euskaraz adierazten duen segurtasunean eta gaztelaniaz saiatzen deneaz. Ez dut uste bere hizkuntza hautuak atzetik dituen implikazio guztiez kontziente denik ez da urrik ere. Baina amaitu duenean bera besarkatzeko izugarrizko gogoa sartu zait, bere kasuaz gain pasarazi dioten guztiagatik. Buelta asko eman dizkiot harrezkero gertatutakoari. Ikaragarria da nola gauden administrazioan euskara bermatzeko bidean, onartezina euskaldunon hizkuntza eskubidei dagokionez. Bakoitzak atera ditzala artikulu honetan kontatu dudanaz bere ondorioak. Baina horrelakoa da munduko autonomia estatutu aurreratuenaren paisaia 50 urte beranduago, hizkuntz politikari dagokionez. Arazo potoloa dugu esku artean eta ez, arazoa ez dira askok uste dutenaren kontra etorkinak. Kontsentsuak bilatu eta jauzi politiko eta juridiko handi bat eman beharrean gaude ambizio eta eskala handikoa. Honela jarraitzea sinpleki onartezina baita. Larraitz, jakin nahi dugu, zure defendatuak etzekien gaztelera jakin izan balu guztiz baztertuak geldituko zen itzultzailearen aukera? Berak gazteleraz badaki, baina ez da berdin defendatzen. Berak hitz egiten du gazteleraz, bera hemen eskolarizatuta gauden guztiok bezala, euskera eta gaztelera hitz egiten dugu, eta berak ere badaki, baina bere hizkuntza ama hizkuntza esan behar baina ama hizkuntza ez da, ama hizkuntza urdua dauka, baina bere hizkuntza autua euskarazkoa da, bera euskaraz asko hobeto defendatzen da, baiara honetan herritar asko eta asko bezala. Bai, orduan gazteleraz hitz egingo balu, seguruenera azkenean ez itxoiteagatik, agilizatzeagatik, maiz gertatzen den bezala, jendeak azkenean gaztelerako autu egiten du, bai. Desesperazio utzez, ez autu aske batez, bai. Bai, eta zuzen deklarazio euskaraz egiteko aukerare mai gainean izan zenuten, epaiak ezetz esan zuen arte, noratan ez dago horretarako aukerarik, koofizialtasun bat baldin badago? Hemen argi dagoena da koofizialtasun horretan hizkuntza bat menperatzailea dela eta bestea menperatua edo bigarren mailako hizkuntza dela. Egia da, menbrete guztiak, dokumentu ofizial guztiak, euskeraz eta gazteleraz egiten dirala, baina gazteleraz daudenak ez dira euskarara itzultzen eta euskeraz dauden guztiak gaztelerara itzuli behar dira eta grabazio guztiak gazteleraz egitera behartuta gaude, etorri esen fiskal batek ulertzeko edota euskalo arrazoirengatik, inork ez du esaten oso garbi zer dagoen, egin genezaken adibidez deklarazio hori guztiok euskara menperatzen dugunez euskeraz, eta gero behin grabatuta geratzen denez, grabazio hori itzultzera eraman, ezta? Baina ez, grabazioa bera ere gazteleraz egin behar da. Orduan da, une oro gazteleraren gaientasunaren konstante bat, ezta? Hori da ikusi nuena bi egun horietan. Egunero ikusten dudan gauza bada, baina ja iruditu zitzaidan ja el kolmo, ezta? Paradigmatiko egia iruditu zitzaidan adibide hori. Gertatu izan zaigu adibidez, bikoteak banatzera doazenean, adostasunez egiten dutenean, beraien arteko kontratu bat egiten dute, hitzarmen erregulatzaile bat, eta gero badago epaitegian ekimen bat dela hori berrestea, ezta? Zuk pribatuki sinatu duzun hori berretzi egin behar duzu, besterik gabe esan behar duzu hori zuk egin duzula. Berresten den dokumentua gaztelerazkoa da. Berez ja, hori paradogikoa den gauza bada, ezta? Zuk sinatu duzun dokumentu euskerazkoa baldin bada, esan beharko duzuna da, euskera sinatu duzun dokumentu hori berresten duzula. Hori ere ez da. Eta horrela jarri ditzaket milaka eta milaka adibide, ezta? Bai. Guzti hauekin gelditzen gara eta eskerrik asko, zure bizipena gurera ekartzeagatik, Larraitz, nahi duzun arte. Eskerrik asko zuei, agur. Denbora gainera etorri zaigu, ez dugu ezer besterik aipatzeko tarterik, Ane Urkiri, Amaia Arpeo eta Laura Mintegi, mila esker zuei ere, gurean izategatik. Aio, arte.
Goizeko 10 pasata Jose Antonio Jainaga Sidenorreko presidentea eta metalurgiako beste bi zuzendari deklaratzera deitu dituzte asteazken honetan Espainiako Auzitegi Nazionalean. Israeli Military Industries armamentua ekoizten duen enpresa israeldarri altzairua saltzeagatik. Itxaso Leon, egunon. Egunon pelle egunon entzulei ere, Euskal Metalurgiako zuzendariei kontrabandoa egitea leporatu zaie, kontrabandoko errepresioari buruzko lege organikoaren arabera eta gizateriaren aurkako krimen batean konplizitateagatik parte hartzea, zigorkodearen 607 artikuluko 29 eta 607 bis artikuluetan eta genozidioari buruzko artikuluan jasoa. Berez eta Euskal Herriak komunikatu batean adierazi duenez, batzuk eta besteak inolako eskrupulurik gabe aritu dira Palestinako genozidioarekin aberasten, zigor gabe geratuko zirelako ustetan. Era berean, Lab sindikatuak salatu du Lakuak Jainaga industria sarearen salbatzaile gisa goraipatzea, naiz eta bere enpresak Palestinako herriaren genozidioarekin negozioa egin. Eta Bestalde Iratxe Sorzabal Euskal presoak, Guardia Zibilak 2001an egindako torturen kasua berriz irekitzeko eskatzea erabaki du erabateko sinesgarritasuna eman zien eta absolbitu egin zuen Auzitegi Nazionalak emandako epaiaren ondorio logiko gisa. Giza eskubideen behatokiak orain iragarri du emandako urratsa, hilabeteak eman ostean alferrik epaile eta fiskalen zain. Giza eskubideen behatokiak datu bat gehitu du. Sorzabalek Frantziako estatuan zigorra bete ondoren Madrilen izan dituen 3 epaiketetatik 2 absolbitu dute estatuak bide guztiak erabiliz esleitu nahi izan dizkion egitatei buruzko egia ezarriz. Argigarria da gainera torturaren praktika kondena larrien oinarri diren autoinkulpazioak erauzteko estatu tresna sistematiko gisa egiaztatzea. 3 epaiketa horietan Euskal presoak jasandako torturak aipatu ditu xehetasunekin eta argi utzi du pasarazi zioten infernuarekin ezin zuela bere burua erruduntzatio besterik egin. Hala adierazi zuen 2022an. Me dicen que tengo 3 posibilidades. 1. Si no hago la declaración policial, continuarán dando el mismo trato que me han dado hasta ahora. Bolsa, golpes, electrodos y que el jefe que tienen por encima conoce muy bien sus técnicas, así que no tiene ningún problema. Opción 2. Si subo a hacer la declaración, pero si no digo palabra por palabra lo que ya habíamos ensayado, el trato será mucho peor que el recibido hasta ahora y los 3 días que me quedan sufriré hasta la muerte. Tercera opción. Si hago la declaración tal y como ellos querían, entonces no me pondrían la mano encima y me dejarían dormir. ¿Cuál de estas 3 opciones elige usted? Evidentemente la tercera. Evidentemente la tercera. Después de todo el infierno que me estaban haciendo pasar, no podía elegir otra. Eta lehen ere kontatu dizuegu 70ko hamarkadaren amaieran eta 80koaren hasieran Bermeoko Jose Done ikastetxean sexu abusuak jasan zituztela salatu zuten biktimetako 3. Erreparazio prozesua amaitzea eta kalte ordaina jasotzea lortu dute. Gogoratuko dugu hain zuzen Montxe Zelaia da Bermeoko Jose Done eskolako Felipe Gutierrez zuzendariaren gehiegikirien biktimetako bat, 7 urterekin erasotu zuen eta duela 2 urte gurean eskainitako elkarrizketa batean erantzun faltaz kexatu zen eta herriko biktima kopurua nabarmena dela zehaztu zuen. Nik etxin esan duten, ize pasaten dazten, aurro hasi izan Bermeoko jentia hotxitxut horregaz eskoligaz, da gero, pasemat urtegiz aguanta zauen hori eskoli jazarratu inzan. Zetako bere izen da jefi eskolakue. Da berak itxesan dauen imiek atara eskolatatik beragaz eruen, bera guzan dauen itxesan dauen, karo, bere izen da direktor, jefe de estudios, bere izen da jaui bertakue. Da itxesan daue, bera guzan dauena. Sexu abusuak publiko egin ostean, Carlos Capellan Menesiarren buruarekin bildu ziren Montxe Zelaiak dio barkamen eta errekonozimendu bideo bat eskatu zutela. Ezinezkoa zela erantzun zieten erasotzailearen osasun egoera argudiatuz. Da derrepenti, dana trabak, dana guzurre, garek Isabelita Barcelonakoe. Karo, badako ez pasan, guzun gari zen neoko bidarre zeureka ezberbetan, hasi gari zen neure guzandu zakin non dauen bera. Eta gutzakin du ondino. Espainiar estatuko fiskaltzak sexu erasoei buruzko informazioa eskatu zien Eliz Barruti guztiei eta delitua preskribatua zenez, etzekiten ezertarako balioko ote zuen, barkamen gutuna ere jaso nahi zuten ordukoan. Guztiz desengainatuak sentitzen zirela kontatu zigun Zelaiak. Orain prozesua hasi zenetik ia 4 urtera erreparazio prozesua osatzea lortu dute. Hementxe utziko dugu, 11etan ekarriko dugu informazio gehiago Pegi. Guzti hauekin gelditzen era. Eskerrik asko Itxaso.
Gero arte. Eta joan aurretik agurtuko ditugu ere bigarren kafeako kideak, Inigo Asensio eta Goiuri Ezeiza, egunon? Egunon. Egunon, Pegi. Asteazken honetarako nolako kontuak aipatuko dituzue? Tira, denetarik izango du, musikatik abiatuta, elkarrezketa akustikoa, gaur Amaia Miranda izango da gurekin, haren gitarra hartu eta bere disko berria aurkezteko prest. Gartxotun zain letonak ere ingo dizkigoen bat proposamen musikal, Amaia Mirandarekin nolabait, soinu frogetan murgiltzen garen tarte horretan. Reportaje dotore bat prestatu du Enekok, bakearen soinu mapa ilustratua, eta hemen egingo dugu alako ibilbide sonoroa, nolabait esateko, eta gainera Legiko Gaztetxearekin ere hariko gara, 28. urte horren ospatuko dute, eta tira, gure estena musikalaren gotorleku txiki horietakoak ere omendu nahi ditugu, eta Andoain eta Legiko Gaztetxea aurten urte horren sendoak ospatzen ari dira, lehenengo gaztetxetakoak ere izan ziren nolabait gure estena musikalarentzat ere geldialdi bihurtu zirenak, eta eurekin hartuko dugu tartetxoa. Guzti hauekin jaldituko gara, eskerrik asko. Eskerrik asko zuei. Eta gure partetik besterik ez bixi bagoaz. Bihar ere bueltan izango era, ondo segia jo. Naiz irratia. Naiz irratian, bigarren kafea.